Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak osasuna, zaintza eta babes sozialaren panelera. Mila esker, pantailaz bestaldean zaudetenoi, panela jarraitzagatik eta ongi etorriak ere gure gonbidatuak. Nire ezkerretara Carlos, Felix, Nerea eta Arkaitz. Gaurkoan zaintzaren eta babes sozialaren gaia jorratuko dugu. Izan ere, 2020ko osasun krisiak erakutsi diguna da osasuna eta ongizatea zeharo lotuta dauden elementuak direla. Eta gaur, gure gonbidatuekin, hainbat arlo landuko ditugu COVID-aren krisiak gure ongizate mailan izan duen eragina aztertzeko eta irtenbide desberdinak lantzeko Euskal Errepublikaren bidean aurrera pausoak emateko. Panel honek bi orduko iraupena izango du, gonbidatu bakoitzak 15 minutu dituzue zuen gogoetak plazaratzeko, eta Carlosekin hasiko gara, esan bezala osasun individuala eta komunitarioa zeharo lotuta daudela ikusi dugu ongizatearekin, eta osasuna ere lantzeko kudeak eta eredua oso garrantzitsua dela ikusi dugu azkeneko hilabeteetan. Eta hemen aditua da Carlos Ibarguren Olalde, Donostia Ospitaleko Zainketa Intentsiboetako medikua eta EH Bilduko osasun idazkaria. Beraz, Carlos, zuri emango dizut hitza eta nahi duzu nuean hasi zaitezke. Eskerrik asko. Mil esker, Olaia. Bai, aurkezpena jarriko digute, nik uste, ez? Hori da. Bueno, azteko esan behar duguna da Euskal Herrian hiru osasun sistema ezberdin baditugula. Eta lehenengo refleksio hori da, ez da hiru osasun sistema diferente baldin baditugu, seguru, bakarren bat bestea baino bea dela eta aztertu beharko genukela zein komeni zaigun eta zein jarri beharko genuken martxan, ez da. Kuriositate bada eta da hiruek behintzat badutela niri oso interesgarri egiten zaidan gauza bat aman komuna eta da osasuna hitza, ez da? Garai batean EAEN, Departamento de Sanidad, esaten zan gero aldatu zuen Departamento de Salud era, eta beraz hirurek osasuna behintzat aipatzen dute eta gero ikusiko dugun bezala detaile hau importantea da. Sarrera gisa aipatuko dugu 2017an jada, Medicus Mundik, txosten oso interesgarri bat landu zuela, eta bertan aipatzen du zerk mehatxatzen duen gure osasuna. Hiru puntu garrantzitsu aipatzen ditu, egila da EAEra begira egina dagoela eta EAE hartzen duela kontuan, baina bai Nafarro da eta iparraldera erabat esportablea dela iruditzen zait. Hiru mehatxu garrantzitsu identifikatzen zituen ja 2017an. Batetik, ezberdintasun sozialak eta ezberdintasun sozial hauek baldintzatzaile sozialetan zeukaten eragina. Bestetik, osasun sistema beraz, osasun sistemak edo ikusiko dugun bezala, desberdintasun sortzaile ere izatea iritsi daiteke, eta hirugarrenik privatizazioa. Nik, honi beste bi gauza, beste bi mehatxu ere gehituko nizkioke. Batetik lurraldetasun arazoa, hau da, ambulantzia bat balin badukagu bidasoan, eta ezin balin badu endaia da pasan ez eta bihoz geldialdi bat eman bertan, arazo badukagu puntu horretan. Eta bestetik, COVID-ek oso argi erakutsi digu eskuduntza mailan oraindikan gabeziak garrantzitsuak baditugula Euskal Herrian. Ikus dezagun,
Medikus Mundin txostenak aipatzen zituen mehatxu garrantzitsuenak. Lehenengo, osasun baldintza zailea dira, noski. Diferentzia asko ditugu eredu sozialetan eta diferentzia asko dauzkagu maila sozialetan gure artean. Eta txosten honek esaten duena eta mundu guztiak onartua duena jada da, baldintza zaile hauetan eragiten baldin badugu eta hauekin lan egiten baldin badugu, emaitza oso onak lortuko ditugula osasunean, eta asistentzian aldiz jartzen baditugu gure indarrak, emaitzak ez direla hain onak izango. Asistentzia azken finean, bere eragina osasunean, gure osasunean, 110 besterik ez da. Eta argi geratzen dena da ere, kanpoko geruzatan dauden baldintza zailetan eragiten baldin badugu, eragina barruko geruzatakotan eragitea baino handiago izango dela. Hau da, hor ikusten dugu bizimodu faktoreak, adibidez, erretzea edo kirola egitea, eta hortan eragiteak osasuna ekarriko digu, baina langabezian edo etxe bizitzan eragiten baldin badugu, emaitza askoz handiagoa izango da. Bigarren puntua aipatzen zuena zen osasun sistema desberdintasun eragile bezala, eta kostatzen zaigu ulertzea osasun sistema batek desberdintasun horiek areagotu ditzakenik, baina bai horrela da. Guk mundu guztiari berdina ematen baldin badiogu, hau da, gutxien behar duenari, gehien behar duenari adina ematen baldin badiogu, desberdintasun horiek areagotu egingo ditugu, hau da. Gehien behar duenari gehiago eman behar diogu eta gutxien behar duenari gutxiago, ezta? Eta desberdintasun horiek askoz nabarmenagoa dira, ba, generoaren arabera, ikasketa mailaren arabera, bizilekuak, gizarte klaseak, etorkinak, ezer berririk, ezta? Etorkinen kasuan adibidez, erreder sareak, ba, bere txostenetan oso argi adierazi du kontu hau. Eta hirugarren, desberdintasun edo mehatxua izango litzateke privatizazioa. Eta privatizazioa ez egiten dugunean, sarri burura datorkiguna da azpi kontratazioa. Eta bai, hau noski bada privatizazioa, eta EAN adibidez, 1983-tik osasuna zen duzetik, finantzazioa eta hornidura banatu zituztenetik, hau posible da. Eta, bueno, Nafarroan eta Iparraldean ere zentzu horretan azpi kontratazioa bada importantea, baina ez dau bakarrikan privatizazioa. Egunero familien boltsikotatik zuzenean diru kopuru handi bat ateratzen da osasun gastuak tarteko, eta gero ikusiko dugun bezala planifikazioan ere gastu importantea daude. Denera, 130 inguru izan daiteke, finantzaketak duen privatizazio maila, kopuru oso importantea. Zein da kontua, pribatutik datozenak gero bukatzen dutenean berriro pribatura itzultzeko, hau ez dutela arazo bezala ikusten, eta bueno, hontan ez dutela bat ere indarrik egiten, eta privatizatzen, eta eredu honekin jarraitzen dutela, ezta? Ikus dezagun pixka bat polikiago privatizazioen kontua. Kontzeptu oso importantea iruditzen zen niri ere, osasun publikoa eta publiko-publiko bezala ulertzen dugun horrek ere, merkantilizazioaren bitartez privatizazio garrantzitsu bat ekar dezakeela. Hau da, beharrezkoak ez diren farmakoak preskribatzen baditugu, beharrezkoak ez diren analisiak, radiografiak, eskanerrak egiten baldin baditugu, ez dugu osasuna hobetuko, okertu egin dezakegu gainera, eta horrek mesede soil-soilik ekartzen dio, eskanerrak fabrikatzen dituen enpresari edo farmazeutikei, ezta. Beraz, kontu eduki behar dugu ere, osasuna publikoa dela dugula esaten dugunean, ze merkantilizazioan erodizkero, eta gaur egun hortik badugu zati importante bat, arazoak etor daitezke eta mehatxuak etor daitezke. Lehen aipatu dugun bezala, aginlaria, analisi klinikoak, osasuna seguruak, ordainketa, familiatatik zuzenean, poltsikotatik zuzenean ateratzen den gasto sanitarioa da. Planifikazioa, basartzen baldin bagera, Sigelt, Rafa Bengoan orrialdean, ikus dezakegu behaiek lagundu zutela Nafarroako estrategia sanitarioa diseinatzen.
Honen aurrean badugu eredudik, ba bai, badugu. Beste osasun mota bat egin daiteke eta guk uste dugu egin dezakegula. Eta osasun mota diferente hau, ba bost bloke hauetan kokatuko dut berriro ere. Lurraldetasuna kontuan eduki behar dugu, dudarik gabe osasun eredu berri honek. Hau da, Bortzirietan jada, Bortzirietako jendea, Bidasoa da pasatzen da, eta Donostia dauka referente bezala, patologia larrietarako, eta hau zabaldu behar dugu, iparraldera eta beste leku batzuetara, eta lurraldetasunak, euki behar du bere zati garrantzitsua osasun eredu berri honetan, eta saiatu behar dugu, hiru osasun eredu hoiek, onena aukeratzen, eta Euskal Herrian, Euskal Herrepublika honetan osasun eredu bera edukitzen lurralde guztian. Eskuduntzei dagokienez, ba behar ditugu Euskal Herrepublika honek behar du eskuduntza guztiak bereganatzea. COVID-ek argi eta garbi erakutsi digu eskuduntza asko falta zaizkigula bai EAEN eta bai Nafarroan zesanik ez iparraldean, egoiliarren sistema, farmazia eskuduntzak, asko aipatu ditzakegu. Eta beste Medicus Mundik aipatzen zituen hiru zati horietan indarra jarriz, baldintzatzaile sozialen lanketan hor beste planteamentu ezberdin bat egin behar dugu. Hasi behar dugu benetan asistentzia utzi, hainbeste indar asistentzian egin eta baldintzatzaile sozial hauetan lan egiten hasi behar dugu. Hau da, finantziazio egoki bat behar dute eta egoki bideratuta gainera, ez farmazeutikak eta osasun zentro berriak eraikitzeko interesa daukaten enpresa, konstruzio enpresaren interesei begiratuaz, bezik eta benetan herritarren beharrei begiratuta. Hortarako arreta komunitarioan egin behar dugu indar eta osasunaren sustapenean egin behar dugu indarra, ez gaixotasunaren tratamentuan. Ze behar dugu horretarako lehen arreta potente bat. Gaur egun ez daukagun lehen arreta potente bat behar dugu. Beraiek koordinatu behar dute gainerako sistema guztia, eta lehen arretak eraldaketa garrantzitsu bat behar du. Bertan beste figura batzue behar izango ditugu, psikologoak, gizarte laguntzaileak, beste figura batzuek eta beste modu batea koordinatuta. Osasun mentalak ere gaur oso ikuspegi asistentzialista dauka eta beste ikuspegi sustapenari begirako beste ikuspegi bat eduki behar du osasun mentalak ere. Hor badaude erreflexio politak ikastetxeetan osasun mentala gehiago sartu eta kiba bezalako proiektua gehiago landu edo beste ikuspegi sustapenari begirako beste ikuspegi batzue landu. Osasun publikoko zerbitzuak gaur egun osasun sailan dagoen, osasun publikoko zerbitzuak erakutsi du COVID garaian ze ahul daukagun eta ze ahul dagoen, eta ze paper jokatu behar zuen eta ez duen jokatu, hau indartu behar dugu erabat. Eta beti esaten duguna, baina kostatzen zaiguna egitea osasuna transversalki politika guztietan kokatu behar dugu. Osasun sistemari dagokinez eraldatu egin behar dugu goitik amera osasun sistema. Gobernantza sistema aldatu behar dugu, herritarrak bertan sartu behar ditugu erabakiak hartzen, asistentzia merkantilistatik urrundu nahi balin badugu, bai profesionalak eta bai herritarrak kontzienti izan behar dugu honetaz. Ezin dugu estade herritar bezala beti osasun sistema da joan, plaka gehiago, analitika gehiago, farmako gehiago eskatuz. Soluzio ez dago hemen, soluzioa sustapenean dago, eta herritarrok ere horren kontzientzia izan behar dugu, eta erabakigunetan sartuz hori bultzatu behar dugu. Arreta soziala sartu behar dugu ospitaletan, geriatrak, gaur egun EAEN adibidez ez daude, Nafarroan badaude, gutxi, baina badaude. Gure adierazleak aldatu egin behar ditugu, itxaron zerrendak ez dira adierazle egokiak. Beste material batzuek estrategikoa direna, bai farmakoak, bai beste material batzuek sortu egin behar ditugu, gaitasunak behar dugu sortzeko.
pertsonak, osasun sistemek gaur egun pertsonak ez dituzte ondo tratatzen. Osakidetzan plaza pila falta dira, epeak ez dira gardenak, eredu aldatu behar da, ibilbide formatiboan oinarrituz. Hizkuntza kontuan eduki behar da, eta pertsonari behar duen hizkuntzan eman behar zaio arreta, eta larrialdien atentzioa ere aldatu egin behar dugu. Bi sare behar ditugu, profesionalak eta ez profesionalak, horretan Euskal Agentzia bat sortu behar dugu hori kudeatzeko. Eta azkenik, publifikatu egin behar dugu. Bai, azpikontratatuta dagoena, bai koordainketa kenduz, batera ezintasunak ezarriz, hau da, batez ere zerbitzu buruek ezin dute publikoan eta pribatuan interesik eduki. Ezinezkoa da hori. Zarregoitzen eredu publikoa, osasun eremuko unibertsitate sare publikoa. Eta azkenik, baina ez importantzia gutxiagokoa, gure biharko osasunak solidario izan behar du. Badaude munduan gu baino osasun sistema askoz okerragoak eta gu baino osasun okerragoa daukaten herriak, eta beraiekin dudarik gabe gure osasunak solidario izan beharko du. Besterik ez, mila esker. Oso ondo, Carlos, ba, mila esker. Osasun eskubidearen gakoetaz hitz egin diguzu, ezberdintasun sozialetaz, osasun sistemak behar duen publifikazioaz eta beste kudeaketa ereduaz, lurraldetasunaz, eskuduntzaz, eta urteetatik datorren kudeaketa eredu hau, gaur egun osasun gintza dagoen unea, kudeaketa horren ondorioa da, ez? Eta testu inguruak bazkenean gaur egungo sistemari daukan forma eman dio. Eta hain zuzen ere, egungo testu inguruaz hitz egiteko gure bigarren gonbidatua daukagu, Arkaitz Fulla Ondo, soziologoa da, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, lan harreman eta gizarte langintzako fakultatean, duela gutxi bere irakaslea izateko, barkatu ikaslea izateko aukera izan dut, eta, bueno, Arkaitz, ba nahi duzunean zurea da hitza. Bai, komplikatua da. Bai, bete horreko ekin, bueno, eskerrik asko lehenik eta egin, ba, gonbidapena gatik, eta eskerrik asko, ba, bueno, tarte hoa ematea gatik, aurkezpen hau egiteko, bai. Ni zentratuko naiz gehien bat, urrengo 10 urteetan, ez, oda, ikuspuntua jartzen baldin badugu 2030-garren urte horretan, gizarte politikak diseinatzarakoan, ze testu inguru izan beharko dugun, ez, saiatuko naiz prospekzio ariketa bat egiten, orain jarriko dute hor zelan da aurkezpena, ezta. Bueno, testu inguruaren eraldaketa, testu inguru sozial eta ekonomikoaren eraldaketa bat ematen ari da, ez, eta gizarte desorekak eta ezberdintasun sozialak aldatzen ari dira, faktore berriak agertzen ari dira, eta behar izan berriak agertzen ari dira, ez. Hau hasi baino lehenago ustut garrantzitsua dela kontutan izatea, ze elementu izan behar ditugun kontutan desberdintasun sozialak eta gizarte desorekak ematen direnean, ez. Askotan fokoa jarri egiten dugu gehien bat ikuspuntu ekonomikoan, ez, hau da, langabezian eta egitura makroietan, baina ikuspuntu makro batetatik gizarte batean ematen diren desorekak kontutan izan behar dugu gizarte horrek daukan eredu ekonomikoa, ze ekoizpen mota dagoen, zelan sortzen duena aberastasuna, zelako birbanak eta sistema daukan, gauza da ekonomiak sortzen duen aberastasuna, baina baita ere birbanak eta sistema hori nolakoa den, zelan birbanatzen da dirua eta barrez, eta ez bakarrik dirua, lan merkatua, sartuko litzateke, lan merkatuaren erregulazioa, zelako kontratazioa, prekarietatea, dokalitatezko enplegua eta bar, eta gero, evidentemente, politika fiskala. Gero, zelako ongizate estatua daukagun, eta hor, bueno, horrein itzegin dugu osasun sistemari buruz, baina, bueno, zelako hezkuntza sistema, osasun sistema, pentsio sistema, politika sozialak eta bar, hori kontutan izan behar da, genero desberdintasunak, hau, patriarkatua, bai, hemen botere harremanak, hemen ez da bakarrik generoaren inguruko desberdintasuna baizik eta botere rol desberdinak generoan oinarrituta, orduan hori hor kontutan izan behar dugu,
Sistema politikoa eta botere banaketa, hau oso garrantzitsua baita ere, azkenean sistema politikoan daukagu hor hartzen direlako erabakiak, hor zehazten direlako gobernantza ereduak, eta hor baita ere zehazten direlako erregulazioak, legeak, zelako indar erremanak ematen diren eta bar. Eta gero, azkenik sistema politikoan gaina sartuko nuke baita ere ez bakarrik alderdi politikoak, gero gebiltzar, baizik eta mugimendu sozialak, agente sozialak, sindikatuak, eta bar, ez? Hau da, segun zelako gizarte politikoa daukasun, ikuspuntu orokorro batetik, azkenean politika kalde batera edo bestera joko dute. Eta azkenik gizartaren ezaugarri kultural eta soziodemografikoak. Segun zein den gizarte batek daukan kultura termino orokorretan hitz egiten ari naiz, eta zeintzuk diren bere ezaugarri soziodemografikoak, bueno, gizarte zorakak modu bateak edo bestekoak izango dira. Bizkatzo bat, kontutan izateko zelako kompleksutasunari buruz hitz egiten ari garen. Bai? Ez dugu bakarrik kontutan izan behar, ba, langabezia edo krisi ekonomikoa. Bai? Bueno, nire esan ziaten, bueno, desberdintasun soziala testu ingurua 2030-ean, ez? Eta orduan, nire galdera zen, bueno, nondik gatoz eta norantza goaz, ez? Orain 2021 urtean gaude, baina 2030 jartzen baldin badugu prospektibarik eta honetan urte bezala, ni uste dut hamarkada honetan krisi eta eraldaketa metaketa garai bat emango dela. Hau da, lehenik eta behin 2008ko krisia eta krisi eta bere ondorioak pairatzen ari gara oraindik, gehienbat ondorioak pairatzen ari gara. Orain pandemiarekin erlazionatutako krisia daukagu. Digitalizazioa eta ekoizpena eta antolatzeko eredu berriak pandemiarekin ikusi dugu zelan asko azeleratu egin diren, baina hurrengo hamarkadan gauzak asko aldatu egingo dira, bai ekoizpenean eta lan aldatzeko elementuetan, eta gero baditugu beste bi elementu makro direnak, eta alde batetik da aldaketa demografikoa eta gero krisi ekologikoa. Orduan, nik gehien bat zentratuko naiz, lehenengo hiruetan, krisia, pandemia eta digitalizazioa, eta besteak, beste elementu egon nintzateke bi ordutako klase bat ematen, eta ez da helburua, bai? Nondik gatoz? Ba, jakiteko nondik gatozen, fijatu behar gara, zer gertatu da, bigarren 2008ko krisia, eta krisiak sortu dituen ondorioetan zeratik. Ba, bueno, pandemia, orain dela urte bat, pandemia gertu arte, oraindik hitz egiten genbiltzan, zelako gizarte eredua, zelako ezberdintasun sozialak, zelako lan merkatua utzi zuen 2008ko krisia. Zergatik? Bueno, krisi hau inflexio puntu bat izan zelako. Krisi sakona izan zen eta sistemikoa. Hasiera finantziero bat izan zuen, baina gero hortik eratorri eginda ereduko ekonomiko baten gainbera. Espainiar Estatuan gehiago zegoen zentratuta adreiluaren logika horretan, baina gero ikusi dugun izan da, zelan horrek eraman gaituen krisi sozial oso potola batera, eta gero baita ere krisi politiko batera. Osa, krisi ekonomikoa, krisi soziala, eta azkenik krisi politikoa. Eta oraindik hori bizitzen ari gara. Ondorioak, desberdintasun sozialak areagotu dira, orain ikusiko ditugu datu batzuk. Azkunde ikusi dugu zelan, aurreko krisiarekin, jada, hazkunde ekonomikoak ez du zerraitik ekarri behar pobreziaren gutxitze bat. Orduan, hemen apurtu egiten da korrelazio bat, eta hemen apurtzen da politika sozialen eta enplegu politiken oinarrizko elementu bat. Inkluso, kakotzen artean dogma bat, ez? Ekonomia gora egiten badu, enplegua eta ezberdintasun sozialak bera joko dute. Korrelazio hori apurtzen hasi da, gehien bat eman diren lan erreformen gatik eta eman diren desberdintasunen gatik. Prekarietate eta pobrezia eta zaugarritasun perfil berriak agertu dira, lehengoak mantendu egin dira eta berriak agertu egin dira, bai? Eta gero, lan merkatuaren eraldaketa sakon bat eman da azken urte hauetan. Eta hor daukagu alde batetik langile pobreak agertu egin direla, lehen ere existitzen ziren. Baina orain errealitate bezala gero eta pisu handiago daukate, eta gero dualizazioak. Lan merkatuan ematen hasi zen dualizazioa. Bueno, hau da, bizkatxo bat, ikusi egin duguna krisiarekin. Hau da, hemen ikusten baldin badugu Gini koefizientea da, desberdintasun sozialak neurtzen duen koefizienteak. Hemen aurkeztuko izkizuet EAEko datu batzuk, ez? Ba, bueno, hau dira Eusko Jaurlaritzako EPDS inkesta, datu ofizialetan oinarritutako datuak dira. Ba, orduan hemen ikusten duguna zelan,
2008-2012an oraindik desberdintasun sozialak ez ziren asko hasi. Zetik, hau da, krisi ekonomikoak, lehenengo krisi ekonomika eta krisi soziala pizkat beranduago heldu zen, 2014an argi eta garbi ikusten da zelan igo egiten da. Susperraldi ekonomikoarekin jeitsi egiten dira desberdintasun sozialak, baina 2018an ja hazkunde parametro oso handi batzuekin desberdintasun sozialak igotzen dira. Eta hurrengo grafikoan ikusten ditugu arrazoiak. Eta arrazoiak dira hemen ikusten baldin baitugu diru sarrerak, ez, dezilak, hau da, lehenengo dezila da gutxien irabazten duen 10%-ak eta azkena da gehien irabazten duen 10%, populazioaren 10%-a. Hemen ikusten duguna da orokorrean diru sarrerak igo dira hamarkada horretan 2018-2018 109,2, baina nortzuk irabazi dute gehiago. Ba, 5. dezilatik gorakoak. Bai? Klase ertainak deitu daitezkeen edo deitzen diren hoiek, ez? Eta gehien irabazten dutenak. Argi eta garbi, hau da, susperraldi ekonomiko bat egon da, bai, baina soldatetan nork irabazi du gehiago susperraldi horretan, gehien irabazten zutenak. Eta aldiz, benetan gutxiago irabazten dutenak, gutxiago irabazi dute, edo beraien igoera txikiago izan da. Eta horrek sortu ditu desberdintasunak. Eta zerraitik, orduan, desberdintasun sozial gehiago ditugu. Gero, zelan eman zen hazkundea? Hazkunde eman zen prekarietatean eta zerbitzuetan oinarrituta. Eta hemen datuak nahiko ikusten dugu zelan 2008-2020 urtean bitartean kontratu mugagabeak berantza jo dutela eta aldi baterakoa gorantza. Hau da, susperraldi ekonomik hori egonda oinarrituta lan merkatuaren lan prekario batean. Eta gero sektoreka hemen asko hitz egiten da industriari buruz, zelako Euskal Herria zelako industria ehun handia duen, ikusi dugu zela industriaren pisua enpleguan berantz egin duen. 128 batetik 120 batera igo da, jaitsi egin da. Eta aldiz zerbitzuetako sektoreak gora egin du. Baina ezka barne produktu gordinan berdina gertatzen da. Gero eta industriaren pisu txikiagoa daukagu 130 batetatik 101 batera igaro gara. Eta zerbitzuak igaro dira 160 batetik 160 batetik gorakoak. Hau da, gero eta industria gutxiago, gero eta zerbitzu gehiago, eta oso garrantzitsua da hurrengo elementuak aztertzen ditugulako. Eta hemen ikusten duguna, pobrezia. Azken datu bezala, pobrezia, ez bai. Ekonomiak gora egin zuen azken garaian, baina pobrezia gero bai. Eta ongizate gabezia tasa, hau da, ongizate gabezia tasa da, egoera ekonomiko, jendea ez dagoena txarto, ez dena pobrea, baina ere ez dagoena ondo. Hau da, txarto baldin badator, egoera txarra baldin badoa, hauek pobrezian jautziko dira. Ba, bueno, 122,4. 2018an. Ordan hau da, nondik gatozen, eta bapatean pandemia gertu zen, ez? Hemen ikusten ditugu pobreziaren perfil soziodemografikoak, eta agertzen da behin eta berriro, emakumea, eta familia monomarentalak, bai? Eta etorkinak. Eta hau da, perfil oso argi bat. Baina, bueno, eta bapatean, pandemia gertu zen. Gu gauza hui buruz hitz egiten genbiltzan, eta zela moldatu, diru sarrera bermatzeko errenta, gizarte zerbitzuen euskal sistema, 2008ko legea, ez? Horretan geunden, eta bapatean pandemia gertu zen. Bueno, ba, pandemiak sortu egin duena, osasun krisi bat izan da, izaten jarraitzen du, baina oso krisi sakona da eta ni uste dut dela ez ezaguna, oraindik ez dakigu zer den, benetan, desberdintasun sozialen ikuspuntutik, bat batean agertu egin zen, sok egoera batean utzi gintuena, erabat sistemikoa, inoiz baino globalagoa eta inoiz baino zeharkakoagoa. Normalean krisiak oinarritzen dira elementu batean edo batzuetan, ez? Krisi finanziero bat, horre gero ondorio batzu ditu. Krisi industrial bat, gero horrek ondorio, baina eskemen dena. Dena. Eta, orduan, argi dagoena da, ondorio sakonak izango dituen krisi bat dela, ustut oraindik ez garela kontziente, zetik hor badaude elementu batzuk ez, oraindik murrizketaren kontzeptua ez da mai gainean jarri, baina jarriko da, oraindik erteak ditugu, baina lan krisi oso potolo bat etorriko da, bai? Eta orduan, eta baita ere, orain arte ezagutu ez dugun krisi ekonomiko eredu bat, hau da, zergaitik,
mugikortasuna, pertsonen arteko mugikortasuna, da, gaur egungo eredu ekonomikoaren oinarrietariko bat mugikortasunarena, orain erabat mugatua dago, baina mugatu eta jarraituko du, bai? Pertsonen arteko erlazioak aldatu egin dira, eta epertain batean aldatu eta jarraituko dute, eta kontsumo ereduetan, kontsumoan, eragina dauka. Orduan, hau guztia elementu berriak ditu, ez? Non izaten ari du eragin sakona? Industrian eta zerbitzuetan. Gogoratu, aurreko krisia, aurreko krisiaren kasuan, zerbitzuak izan dira susperraldi ekonomikoa bultzatu egin dutenak. Kasu honetan, krisia industrian jotzen du, baina zerbitzuetan ere bai. Orduan, lehen hankamotza zena, orain beste hankabaitere hankamotz galditu daiteke. Lehen komentatu duanagatik, zerbitzuen sektora, lehengo susperraldi ekonomikoaren oinarri izan zelako. Ondorio posibleak, ni uste dut krisionek aurreko krisi utzitako arrakalak handituko dituela, desberdintasun sozialak areagotu baldin baziren, gehiago areagotuko dira, fijatu gaitezen ongizate eza portzentai horretan, 200.000 pertsona dira EAen, egoera horretan daudenak, zeudenak 2018an, Gero, argi dagoena, susperraldi ekonomikoak eta enpleguaren hazkunde intentsitatea desberdinak izango direla. Hau da, agian pandemia krisia bukatu egingo da 2021ko azken seihilekoan, zeitik PIB-a, bla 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 bla, bai. Baina zenbat denbora beharko dugu enplegua berreskuratzeko? Askoz gehiago. Ekonomiaren berreskuratzea, agintari politikoak oso positiboak izan behar dute beti, baina gero joaten baldin bazara ekonomilari batzuk ikustera, hitz egiten ari dira, 2022, 2023, 2025, normalan krisi sakonak 5 urte minimo. 5 urte minimo. Eta berreskuratze soziala? Noiz. Ez dakigu. Orduan, generoa, genero arrakalak, uste pandemia kristolako atzerakada sortu egin duela, eta gizarte arazo berriak, osasuna, arazo psikologikoak, hor parte soziosanitarioak baita ere bere eragina izango du. Baina hor badator baita ere digitalizazioa, hau da, hurrengo hamarkadan digitalizazioak sortuko ditu, ekoizpenean eta lan antolatzeko eredu berriak. Hau da, ekoizpen eredu berriak, hau da, ekoizpen handiago bat edo berdina, baina langile gutxiago. Lan antolatzeko eredu berriak, telelana, baina baita ere kontzeptu interesgarria, malgutasun digitala. Hau da, lan egin dezakegu gure etxetik, baina lan berdina egin dezakegu Norvegiatik, eh? Malgutasun digitala da. Ikerketa ezberdinak esaten dute, digitalizazioan eraginez, robotizazioaren eraginez, enpleguan 20-40% desagertu daitekeela. Sortuko direla berriak, baina sortuko diren berri horiek ez dira nahikoak izango da. Eta kualifikazio berriak sortuko direnez, trantzizio krisi bat egongo da. Horrengo da, langile kopuru handi bat, ekonomia berrirako ez duena balioko. Gero, negozio eredu berrirak, prekarietate asko eramaten da, plataformak, bai? Plataformak eta ekonomia kontsumo eredu berriak, kuberizazioa itzen dena. Lanaren individualizazioa, horrek zelako eragina izango du lan harremanetan, bai? Eta gero, ekonomia digitala eta fiskalitatea. Facebook eta hauek, Amazon, non ordaintzen dituzten zergak. Bukatzeko, nintzako ondorio batzuk, ez? Ondorio batzuk edo zertzela da batzuk, agian, testu inguru berri honetarako. Hamarka da hau, krisi eta eraldaketa metaketa bat izango da, ez da krisi bakarra izango, multikausala izango da, eta aurrekoak, hau da, metaketa bat emango da. Orduan ustut ikuspuntu horretatik begiratu, diseinatu beharko ditugula baita ere, gure politika sozialak. Testu inguruan egiturazko eraldaketak emango dira, emango diren aldaketak ez dira koiunturalak, egiturazkoak izango dira. Desberdintasunak areagotuko dira, betiko ezaugarritasunak hor egongo dira, baina arazo berria, perfil berriak, eta netzako prekarietate ekonomikoaren ikuspuntutik, begiratu beharko ditugu gazteak, bi krisi jarraian jasan duten belaunaldi bat, bi krisi, hartzen baldin baduzu 18 urtetako gazte bat 2008an, orain 30 urte ditu. Eta ja pandemiaren krisia.
50 urte gorako langabeak, zer gertatuko dauekin? Digitalizazioa, trantzizioa, zer gertatuko da beraien pentsioekin? Adibidez, emakumeak, hau, netzako generoen elementua arrakala pilo bat handitu aiteke, guraso familiako bakarreko familiak, emakumeak, berriro, etorkinak, migrazioen elementua, besteak beste, nizu dut ikuspuntu ekonomiko batetatik, horiek izan daitezkela kontutan izan behar ditugun kolektibo batzuk, besteak beste. Eta gero, bukatzeko, mendekotasuna eta zaintzak protagonismo handia hartuko dute. Aldaketa demografikoa horregongo da, baina baita ere pandemiaren eraginez sortutako arazo psikosozial guztiak. Hau da honek, gizartearen sektore nahiko potolo batean arazoak utziko ditu, isolamendua, bai, besteak beste, eta gero, pertsona nagusien belaunaldi aldaketa. Hau da, 2030-an izango dugun, 65 urtetik gorako pertsona nagusien kolektiboa ez da izango gaur egungoa. Ikasketa maila desberdina izango dute, behar izan desberdinak izango dituzte, interes desberdinak izango dituzte eta gauza desberdinak egin nahiko dituzte. Eta hori ustut baita ere kontutan izan behar dela. Eta gero bukatzeko esandakoa, genero arrakala gora ingo du eta gainera ustut nabarmen. Eskerrik asko. Oso ondo, Arkaitz, oso argi azaldu diguzu nondik etorri garen eta, bueno, ba, etorkizunean gauzak beste erabatera egiteko aukerak eta erronkak. Azkeneko hitzetan aipatzen zenuen mendekotasun sistema, bueno, eta zaintza sistemaren garrantzia eta hor eman beharreko aurrera pausoak, eta hain zuzen ere abenduan Emakundek aurkeztu zuen txostenean ikusten da oso pauso txikiak eman direla zaintza sisteman, berdintasunaren ikuspegitik, eta genero ikuspegitik ba, pixu guztia emakumeongan erortzen dela oraindik, ez? Eta hain zuzen ere, hortaz hitz egiteko zaintza sistemaren gobernantzaz, eta hor ditugun erronketaz hemen daukagu Felix Arrieta, gizarte politikako irakaslea Deustoko Unibertsitatean, gizarte laneko graduan, kideak izan ginen kampusean, eta bueno, plazera izango da zuentzutea nahi duzunean. Bueno, eskerrik asko Olaia, eta eskerrik asko baita ere gonbiteagatik. Nien nintzen zure irakasle izan, baina, bueno, ez dut itxaropena galtzen. Bueno, nik uste dut Arkaitzek diagnosi egokia egin duela eta diagnosi horretatik abiatzen dela baita ere nire gaurko adierazpena, ezta? Eta hasteko azkeneko hitz horietatik, ez? Hauskortasun egoerak hazi egiten dira eta hazi egingo dira eta hori ikusten ari gera, ezta? Eta nola aurre egingo diegu azten ari diren hauskortasun egoera horiei? Ba, gainontzeko sistemen gabezietatik eraikita dagoen gizarte zerbitzuen sistema batekin. Hori Fernando Fantobak esan du askotan, gure sistema eraikia izan dela beste batzuen gabezietatik, eta ez dagoela oso argi, eta hori ez da gure ezaugarri bat bakarrik, ez? Hori gizarte zerbitzuen sistemei pasatzen zaie. Ez daukatela oso argi beraien objektua zein dan, beraien egitekoa zein dan, eta klabe horretan, ez da, gure sistemak elkarrekintzei jartzen die begira da, eta elkarrekintza horiek hausten direnean orduan sartzen da gizarte zerbitzuen sistemaren begira da, ez da. Ze pasa zaigu momentu honetan pandemian, ez digutela utzi elkarrekintzak izaten. Elkarrekintzek izan dute eragin gehien. Eta aldiz, ez daukat argi, gure gizarte zerbitzuen sistemak izan duen refortzurik, ezta? Eta hor, uste dut, jarri behar degula begirada garrantzitsu bat. Bigarren elementu bezala, eta ontxe Olaiak esaten zuenari jarraiki, familiak dauka pisu handi bat gure zaintza sistemaren egituraketan. Eta mugimendu feministak askotan azpimarratu duen bezala, familia esaten dugunean emakumeetaz ari gera, noski. Eta beraz, nik uste dut gure ongizate sistemako lehen aktorea momentu honetan, zaintzei begiratuta, familia da eta emakumeak dira. Eta horrek nik uste dut eraman behar gaituela gauzak beste modu batetara planteatu, beste modu batetara ikusi eta beste modu batetara pentsatzera, ezta? Gainera, ja gurera apur bat etorrita,
gure sistemaren erakundetzeari dagokionez, inertzia horrek eraman du sistema beste modu batetara artikulatzea. Erkidegoari begira, adibidez, hiritartasun eskubide oinarrizkoa osatzen duten elementu horietatik, nik uste gizarte zerbitzuen sistema dela eskuduntza banatuak dauzkan sistema bakarra. Ez? Lehen aipatzen zenuen, Carlos, osasunari begiratuta eta Euskal Herriko ikuspegi batetatik hiru osasun sistema daudela. Ez? Gizarte zerbitzuei begiratuta, nik esango nuke, gutxienez bost izango genituzkela. Ezta? Eta, bueno, pues, nik uste horrek esangura berezia daukala, nagusiki ongizate estatua, eta lehen Arkaitzek esaten zuen bezala deitzen diogun horri, begiratzen balin badiogu, hezkuntzari begira badaukagulako eredu bat, izan daitekena, osasunari begira ere bai, gizarte segurantzari begira izatea gustatuko litzaigukena, ezta? Edo diru sarrerak bermatzeko errentaren bidetik etorri daiteken hori, baino baita ere begirada batekin dagoena, ez da hori gertatzen gizarte zerbitzuetan. Eta hori bada elementu bat, ezta? Eta horrek, nire ustez, disfuntzioak sortzen ditu, bai lurraldeka begiratuta, baina baita udalerrika begiratuta ere, bai? Eta hor, denek pentsatu ditzakegu adibideak, ez? Zer gertatzen dan adineko egoitzetako edo eguneko zentroetako tarifa maksimoekin. Adibide bat jarriko dut, tarifa maksimoak eguneko zentroetan eguneko 17 euro ingurutan dabiltza Gipuzkoan eta 55 euro ingurutan Bizkaian. Pues pentsatu zazue Ondarruta Mutriku hartzen balin baditugu ze adibide gertatu daitekeen, ez? Edo etxez etxeko laguntzekin udalerri bakoitzean edo gizarte larrialdiko laguntzekin Jaurlaritzak ematen duen diru batekin gero udal bakoitzak osatu behar duenean, ezta? Eta disfuntzio horiek nire ustez oso esanguratsuak dira sistemaren begiradatik begiratzen ditugunean, ez? Claro, horretako kasuetan oso argi ikusten da zerbitzuetan, baina oso argi ikusten da baita ere sistemaren arretaren jarraikortasunari begira. Ezta? Nun 2008an onartu zen lege batean, Eusko Legebiltzarrean, lehenengo mailako eta bigarren mailako arreta bat ezartzen zen, baina nire ustez legearen garapen eskasak ez du lagundu. Hau konpontzen, eta nik hor galdera bat esango nuke, ez dakit ez dugun nahi, edo ez dugun sinisten, benetan garapen hori egin behar dugun. Ezta? Bueno, eta gero badago beste elementu bat, feminizazioarekin ere oso lotuta dagoena, ezta? Eta da lan baldintzena, nik uste daukagula sektore bat oso feminizatua dagoena, oso lan baldintzak askarretan daudenak emakumeak lanean, eta hori ere bada erronka bat honi aurre egiteko, ezta? Guzti hau esan da, nire ustez zaintza sistemaren gobernantza berpentsatu beharra dago. Eta berpentsatu beharra dago, nik esango nuke, hiru klabe nagusietan. Lehenengoa, erakundetzea eta eskuduntzei dagokiena. Bigarrena, eremu soziosanitarioari dagokionez. Eta hirugarrena, komunitatearen presentziari dagokionez. Erakundetzearekin hasiko naiz. Iruditzen zaidalako hori dela etorriko dan guztiaren eta beste guztiaren oinarria. Lehen esan dudan bezala, eskuduntza banatuta egoteak sortzen du sistema konplexu bat. Ez? Eta sistema konplexu bat ardurak banatuta dauden heinean, zaildu egiten duena begirada bakar bat izatea. Claro, horrek nire ustez eta igual askotxo esatea da, baina maila batean hiritartasunaren kontzeptua bera jartzen du zalantzan gizarte zerbitzuetara sartzerakoan. Eta maila batean gizarte zerbitzuen diskurtsoaren maila erakundearen mailak determinatzen du eta ez horren beste egon daitezken beste elementu batzuk, ezta? Eta azken batean bihurtzen da erakunde bakoitzak bere arduraren defentsa egiten duela, eta ez daukala ikuspegi bateratu bat, azkenean pertsonarengan edo hiritarrarengan pentsatzen duenean. Claro, beraz, lehen esaten izuen, erkidegoari begira ez daukagu sistema bat, erkidegoan hiru dauzkagu, bat Araban, bat Bizkaian, bat Gipuzkoan, nik deitu diot horri, metafora txiki bat eginez, eta nireari begiratzen diot, hitz egin izan daulako, ez? Archipielagoaren metafora, ez? Claro, niretzako honek dauzka efekto perverso desente. Alde batetik, honek egiten du gizarteak berak sistema ez identifikatzea. Eta nik uste dut identifikatzen ez degun sistema bat ez degula legitimatzen.
eta erabilerarekin eta universalizazioarekin sistema bat legitimatu egiten degula. Nik beti jartzen dut horretan osasun sistemaren adibidea. Osasun sistema zergatik dago gizartean legitimatuta, zergatik da inkesta guztietan baloratuen ateratzen den sistema universala dalako, denok erabiltzen degulako, eta erabiltze eta identifikatze horrek eramaten gaituelako sistema legitimatzera. Ez da hori gertatzen gizarte zerbitzuetan, ez degulako sistema bezala identifikatzen lehenengo kasuan. Identifikatzen degulako gure udalarekin, gure aldundiarekin, edozein kasutan, baino ez sistema bezala. Bigarren, claro, nola ez dagoen ere maila orokor batean identifikatuta, hauteskunde mailan ere gutxitan edukitzen dugu gizarte zerbitzuei buruzko eztabaida bat, eta horrek ere ez du erresten sistemaren legitimazioa. Honekin lotzen dugu baita ere, eta honekin nik lotuko nuke, sistema bertan dagoen lidergo falta. Uste ez dagoela lidergo bat sisteman, eta gainera ez dagoela edozein motatako lidergo bat. Ze batzutan hitz egiten da klabe hauetan lidergo partekatuaz. Baina lidergo partekatu egon dadin, egon behar da lidergo partekatuaren edo lidergoa partekatu nahi denaren kontzientzia ere bai. Nik uste dut hori ere falta dela. Azken urteetan egia dago aldatzen nahi dela, baina esango nuke, eta etxe honetan esango dut baita ere, denbora askoan ez dala egon alderdietan gizarte zerbitzuen inguruan hausnarketa zentralik. Esango nuke aldatzen nahi dela, eta aldatzen nahi dela alderdi gehienetan, baina hau ere, uste dut urtetan izan dela adibide bat. Eta bueno, finantziazioa ere arazo bada, eta arazo bat izan daiteke. Claro, elementu guzti hauek zaildu egiten dute sistemak beharko lukeen begirada bateratua. Eta horretarako, eta ja, dagoeneko ondori izatuko zenutenez, uste dut soluzioa etorri beharko litzakela sistema bateratzetik, erakunde bakar baten pean, eta begirada hori hortik bideratzerako. Ez? Azkenean, azkenean sisteman eta sistema honek errestuko lukeelako gainontzeko sistemekin egin daiteken koordinazio esfortzua. Bueno, bigarren elementua, lehen ere atera da, ez da nolabait nik uste Carlosek aipatu duela, eredu soziosanitarioarekiko begirada eta batzea. Uste dut pandemiak agerian jarri duela modu berezian, hauskortasunetik, mendekotasunerako begirada honetan, oso zaila dela zer bereiztea, zer den soziala eta zer den osasunari dagokiona, eta perfil asko, perfil mistoak direla. Eta elementu horretan, esfortzu handiago bat egin beharko litzakela, eredu soziosanitario hori eraikitzeko. Arreta bakar bat eskatzen dutelako perfil asko eta askok. Bide horretan, erakundetze bakarretik haratago, zaintza sistema bakar batean pentsatzean, oinarrian eredu soziosanitarioan pentsatzea eramaten gaitu. Claro, nik uste detor galdera oinarrizko badagoela. Ze nolako eredu soziosanitarioa nahi dugu? Bi sistema koordinatuko dituen eredu soziosanitarioa, edo sistema bakar bat bihurtuko da eredu soziosanitarioa. Gaur egun, oinarrian dagoena, bi sistemen arteko koordinazioa da, bi sistema diferenteen arteko koordinazioa. Benetan horrela nahi balin badegu, parekotasun logika batetatik oinarritu beharko dugu. Bestela, sistema bakar bat eruntz balin bagoaz, eraldaketak handiagoa izan beharko du. Claro, nik uste gai hau mai gainean egon behar duela derrigor, pertsonak bere osotasunean, ikustean nahi balin badegu eta ala izatean nahi balin badegu. Hirugarren elementua, komunitatearen parte hartzea eta implikazioa. Pandemiak beste gauza bat jarri balin badu mai gainean, nire ustez, komunitatearen aktibaziorako eta parte hartzerako bideak izan dira. Adibide asko utzi dizkigu, nik uste dut, toki batzuetan komunitateak erakundeak bultzatuta parte hartu dutela, publiko komunitarioaren bitartez, beste batzuetan gizartetik bertatik sortu dira, erakunde laguntzari gabe, eta toki guztietan azkenean komunitateak toki bat izan du proiektu diferenteetan eta esparru diferenteetan. Niretzako esperientzia guzti hauek erakutsi dute, komunitateak badaukala zentzu bat eta ezinbestekoa dela begirada komunak bueno, toki hori izatea sistemaren osagarri bezala. Hau da, azkenean sistema pentsatu behar degula komunitateare barne hartuta eta elementu horretatik abiatuz.
orain dela gutxi Martin Zuñiga lankideak defendatu du doktore gotesi bat, honetan oso ondo azaltzen duena, eta niretzako bueno, oso esanguratsua dana. Azkenean, erakundeek ematen duten eskubideen begiradari, elkarrikotasunaren begirada, batzea suposatu dezake. Zein da hemen erronka? Ba, niretzako komunitatea zer den ondo definitu eta egikaritzea. Ez da erreixa. Bueno, bukatzeko, labur bilduz esandakoa. Ze beharko genuke erakundetze berri bat? Gaur egungo eredua oinarri hartuta, ereduaren oinarriak hartuta, eredu berri bat marraztera eramango gaituena. Nik uste hori ezinbestekoa dela. Logika publiko komunitariotik, estrategia egonkorretik erakundetzen, komunitateak behar du, estrategia egonkor bat, egonkor egingo duena. Eta maila horretan ezin dugu utzi toki bakoitzaren, borondate bakoitzaren arabera. Behar dugu komunitateare ikitzeko, estrategia egonkor bat. Sistemak erdigunean jarrita, zaintza artikulatuko den begirada soziosanitariotik, hauskortasunetik, mendekotasunera doan logika guztia hartuta. Eta azkenik utziko didazute, Olaiak esan duen, Deustoko Unibertsitatetik natorrela, egontzan jesuita famatu bat Arrupe. Arrupek esaten zuen, ezin geniola gaurko errealitateari atzoko galderekin erantzunak eman. Uste dut, mai gainean dauzkagun erronkak oso garrantzitsua direla, ezinbestekoa direla, eta ezin ditugula aukerak pasatzen utzi sistemak eta pertsonek batez ere eskatzen dituzten erronkei aurre egiteko. Eta besterik ez, barkatu arnazestu hauek, ez da ohikoa izaten nigan, eta batez ere ikusten aizaten ontzat, ez zan oso erosoa egingo beraz. Barkatu. Mila esker, Felix. Arrupek ondo esan zuen bezala beste errezeta batzuk behar ditugula argi dago, eta batez ere azken urte honetan argi gelditu zaigu, eta horretarako gaude ere hemen, panel honetan zuekin, ba ikusteko beste kudaketa eredu batzuk, eta nola aurregin etorkizunean ditugun erronka guzti hauei. Komunitatearen presentzia azpimarratu duzu, eta askotan hitz egiten da gizarte lan komunitarioaz, baina zuek entzunda ikusten da bai osasungintzan, bai Arkaitzek aipatu dituen desberdintasun sozioekonomikoetan, eta orain zuk ondo azaldu dituzun zaintza gabezietan, ba nola komunitatearen presentzia hori errealitatean ez den hiritartasun kontzeptuarekin erlazionatzen eta erakundetatik askotan trataera individualak ematen ditugu, asistentzia individualak, eta hor badugu lan egiteko esparru handi bat. Eta panel honetako gonbidatuekin bukatzeko, Nerea Kortajarena dugu gurekin, gizarte langilea eta EH Bilduko Gasteizeko Legebiltzarreko koordinatzailea, eta justo Nereak horretaz hitz egingo digu Euskal Zaintza Sistema Publikoaren erakundetze berriaz, eta garapen hori ulertzeko ikuspegi komunitarioaz. Nahi duzunean, Nerea? Bueno, egia esan hortaz hitz egiteko asmoa nakan, baina tentaldiari ezin diot heldu. Utziz, bueno, Carlosek gauza asko esan ditu, Arkaitzek gauza potoloak bota ditu, eta Felixek bai. Eta nik uste dut, aman komunean zerbait erakusten baldin bada, eta prospekzio ariketa bat egiteaz hitz egiten ari zeran horretan, eta merezi dugun herriaz hitz egiten ari eran honetan, ez da, agerian geratzen dela momentu honetan ze garrantzia izango duten, edo ze garrantzia izan beharko duten datorren hamarkada horretan politika publikoak. Inoiz baino gehiago segurazko politika publikoen garaia dela, duina eta aurreratu izan nahi duen herri bat eraikitzera bagoaz, edo merezi dugun herri hori eraikitzera bagoaz. Zemen zaurgarritasunaz, hauskortasunaz hitz egin da osasun arazoetaz, hitz egin duzu baita ere aurreko krisiak utzitako panorama horretaz, baina niretzat hor ere oso importantea da nolait azpimarratzea guzti horren atzean
bizipen personal batzuk daudela, ez? Bizipen, hauskortasun bizipen asko daudela, zaurgarritasun bizipen asko daudela, eta horiek inoiz baino ageriagoan geratu direla pandemia honetan, ez? Niretzako pandemia honetako irakaspen handienetako bada, edo izan dira, bizipen horiek ze politikoak izan diren, eta hori aukera dudan bakoitzean errepikatzen dut, ez? Izugarri politikoak diren bizipenak izan ditu, eta nik uste dut horrek ere balio behar digula prospekzioarik eta horiek egiteko, eta nolabait ere politika publikoetatik zerantzun behar dugun edo zerantzun artikulatu behar ditugun ere ulertzeko, ez? Ze osasun ikuspegitik eman diren bizipenak erabat politikoak izan dira, esan nahet, ba, denak ikusi dugun nola ze zailtasun dauden ba, ambulategi batera joateko, edo ze estutasun sortu zaizkigun pandemiaren bueltan ba, test baten zain zeundenean, edo ebakuntzan baten zain zaudenean, edo, bueno, ez, hor sortu diren kezka eta beldur horiek edo profesionalei sortu zaizkienak, ba pandemia bati inolako babese neurririk gabe, formakuntzari gabe, baliabide nahikorik gabe erantzun diotenean, bizipen guzti horiek erabat politikoak dira. Eta zesanik ez, ba, gure arloan eman diren bizipen horiek, ez? Erabat politikoa da adibidez, egun batetik bestera lanik gabe geratzen den pertsonaren bizipena, edo ERTE baten babesarekin geratzen den pertsonarena, edo bere senditarteko bat residentzia batean, eta horrek suposatzen duen ba, egonezin horrekin dagoen familia batena, edo residentzietako egoilear batena, edo residentzian dana ematen, baino egoerari ezin eutxi dauden langileena, ez? Izugarri politikoak diren bizipenak dira horiek, eta gero egia da, nik Irati Mogollon soziologa feministari irakurri nion, ba, pandemia garai honetan orain jendeari sortzen zaion galdera bat presente uki beharko genukeela momentu oro, ez? Ta da, eta orain zer? Eta orain zer da galdera oso simple bat, baina bere galdera beraren atzean izugarrizko erronka pila biltzen dituena, ez? Eta nik uste dut horrek nolabait jendeak ziurgabetasun gehien duen momentu honetan, osasun ikuspegitik, arlo ekonomikotik eta zaintzaren ikuspegitik erantzunak behar ditula, eta erantzun horiek ezinbestean politika publikoetatik etorri behar direla. Orduan, interpelazio zuzen egiten zaigula politika publikoetatik nolabait, badakit zaila dela ziurtasunak sortzea, badakit bizi izan dugun egoera horrek, ba, edozein osasun sistema, edo dirusarrak bermatzeko sistema, edo zaintza sistema tensionatuko lukela, baino nolabait erantzunak emateko beharrean gaude, eta etorkizuna ere beste baldintza batzuetan eraikitzeko beharrean gaude, ez? Eta ikuspegi horretatik, nik uste dut, politika publikoei egiten zaien interpelazioa eta lidergo beharra egoera hoien aurrean oso nabarmena dela hemen azaldu diren elementu desberdinen inguruan, ez? Nik badut kezka bat etorkizun hori begira eta pixka bat ba, zaintzen gobernantza eredu edo instituzionalidade berri horren aurrean, baina baita ere Felixek Arkaitzek aurkeztutako planteamendu horren aurrean, nik badut kezka bat erkidego honetan, ez? Batez ere erkidegoan esaten dut, baina esan nahi uste dut orokortuagoa den elementu badela, ez? Eta badugula arrisku bat de morir de éxito edo esaten dena, ez? Badala uste bat nolabait oso aurreratuak diren sistemak ditugula, ez? Osakidetza adibidez baloratuen den sistema da, gizarte zerbitzuen sistema aintzindaria izan da, beste inon baino lehenago garatu edo garatu asmotan ibili da, diru sarrerak bermatzeko errenta, hau eta beste baitugu nolabait zenbait elementu sortu dutela horrako harrotasun komunitario
bat nola baita esateko, eta batzuetan erre resistentzia elementu bilakatzen direnak, ez? Eta niretzako aurrera begira ditugun erronken aurrean ere badut kezka bat, eta da nola aurre egingo diogu guztioni, pentsatu ikan dan egina dugula, eta pentsatu ikan munduko haundinak edo onenak eala, ez? Edo zein kasutan, uste dut, tensionatu egin direla sistema guzti horiek, tensionatu direla munduko sistema guztiak, baina tensionatu direla gureak, eta adibidez, diru sarrerak bermatzeko errentaren sistema adala, edo zaintzen gure sistema adala, horiek lehenen bitea ere ez dutela aguantatu. Eta horrek ere, aurrera begira sortu behar dugun hori eraikitzeko momentuan ere oso kontuan hartzeko elementuak direla, ez? Nik uste krisi honek agerian utzi ditula urtetako autopolitikoak, eta hori ere oso kontutan hartu behar dela, ez? Izan privatizazioak, leheno aipatzen zituen Carlosek, baina baita ere agerian utzi ditula nolabait gure bizitzan funtsezkoak diren zenbait elementu, muzkin pribatuen edo zerbitzu logika pribatuaren baitan usteak ze ondorio dituen, ez? Residentzien kasua. Eta hori ere agerian geratu da pandemia honetan. Agerian geratu da baita ere nolabait esateko zaintzen kargu emakume ejertzito bat egin dela, eta egiten ari garela, eta etorkizunean segurazko emakume horiek ez gaudela ejertzito horren parte izateko borondeatean, eta egin den lan hori eta zaintzen lan hori balioan jarri behar dela, balio publikoa badela, eta nolabait hori ere publikotik erantzun egin behar dela. Eta agerian geratu da baitaren nola zaintzen delegazio oso argi bat dagoen, eta nola zaintzen delegazio horretan jarraitzeko asmoa ere gero eta agerikoagoa da, ez? Familiarizazioaren kontua aipatzen zuen Felixek, baino datozen hilabetetarako edo urtetarako egiten den planteamendua, eta bestela ikusi besterik ez dago Emakundek martxoan 8ra begira atera duen azkeneko kanpaina, eta nork zaintzen gaituen horretan familiarizaziorako planteamendu argi bat egiten da, ez da egiten zaintzen sistema publiko baterako planteamenduri, baizik eta nork zaintzen gaituen, eta horren bueltan kokatzen diren kontu guzti horiek, ez. Eta ez dakit, zentzu horretan ikuste dut, politika publikoetatik badagoela behar bat nolabait gelditu eta birpentsatzeko. Urtetako autopolitiko horiek bere gordinenean ikusi ditugu pandemia honetan, aurretik ere bizi genituen, baina nolait esango genuke orain ageriagoan geratu direla, baina hemendik aurrera zer aikiko dugu, ez? Merezi dugun herri horretan ze artikulazio ematen diegu edo ze erantzun ematen diegu erantzun publiko hoientzai zain dauden pertsona hoiei. Felixek aipatzen zuen zaintzen arloari dagokionean nola, dagoeneko kasi 12 urte dituen lege bat dugun erkidego honetan, nola lege horrek markatzen zuen sistema baten eraikuntza, izan zitekela nolabait homologablea osasun gintzan dugun zearena, baino urteen poderioz ikusi duguna da sistemaren eraikuntza gradual hori erabateko porrota izan dela. Ez da sistemarik eraiki, eta ez dago gizarteak ez du inolako erreferenterik zaintzari dagokionean sistema publikoetan. Nolabait esateko pertsona bat gaixotzen denean oso argi dauka zaindua izateko edo osatua izateko eskubidea baduela, zuk ere lehen aipatzen zenun, ez, joaten zera plaka gehiago eskatzera, auta beste oso barneratua dugun eskubide bada, eta orduan naturaltasun horrekin ambulategira joaten zera eta reklamatzen dituzu zure eskubideak, eta
baino zaintzen arloan ez da horrelakorik gertatu. 12 urteren bueltan ez da inolako evoluziorik eman zaintzen erreferentzialtasunaren inguruan. Jendeak nora ezadauka oraindik zaintzen behar bat sortzen zaionean nora jo behar duen jakiteko, eta gainera eskubide horren nolabait reklamazioan ero ez da inolako aurrerakuntzarik eman, ez? Nolabait gizarte zerbitzuetara joaten garenean laguntza eske horretan joaten gera eta ez gera joaten eskubide baten reklamazioan, ez? Lehen aipatzen nien beraiei, baino atzo bertan legebiltzarrean emandako eztabaida batean planteatzen zen pandemia honetan adibidez residentzietan gizarte zerbitzuetarako eskubidea ez dala zapaldua izan. Ez? Hori esaten zan era kategoriko batean, ez? Eta horrek erakusten du nola politikoetatik hasita gizarte zerbitzuetarako edo zaintzarako eskubidea zer den ez dakigun eta ez dugun barneratua. Bai? Eta horrek determinatu egiten du adibidez, edo niretzako determinantea izan da adibidez, ba, residentzietan pasadan guztia hori ulertu eta ulertzeko nola baita estan familiarren edo egoiliarren ba, matxinadarik izan nola baita esateko, ez? Nola onartu dan egoera bat, nun osasun eskubidea jarri den beste gainuntzeko eskubideen gainetik, nola onartu dan era nahiko pazifikoan edo lasaiean ba, pertsona horiek dituzten interakziorako eskubide guztiak hautsi egin daitezken pandemiaren aitzakitan eta nola gaineran ez diren bilatu behar beste modu batzuk nolabait interakziorako ditugun eskubide horiek bermatu ahal izateko, ez. Eta berdin pasatzen da adibidez diru sarrerak bermatzeko eskubideari dagokionean herri honetan diru sarrerak bermatzeko bermatuak izatearen eskubidea eskubide subjektibo bada baita ere gizarte zerbitzuena bezala. Eta oso kuriosoa da pandemia honetan gertatutakoa, ez? Munduko estatu gehienak revisatu behar izan dituzten bere babes sistema guztiak eta moldatu behar izan dituzte, ba, pandemiak utzitako ziurgabetasun egoeretara, ez? Ba, adibidez, nolabait esateko estatuan sortu da ingreso minimo vitala bere gabezi guztiekin, Frantziako estatuak ere egin ditu bere moldaketak, ERTEak ere artikulatu dira, baino erkidego honetan diru sarrerak bermatzeko eskubidearen gainetik eskubide horiek jasotzeko baldintzak ezarri dira edo lehenetsi dira. Ez da inolako planteamendurik izan esateko eskubide bat onartua dugu, barneratua dugu, rekonozitua dugu, eta horren bueltan egingo ditugu aldaketa batzuk nolabait, ba horrei buelta emateko eta ditugun beharrei egokitu ahal izateko, ez? Eta nolabait, babes hori zabaldu, eta jendea, ba, pandemiaren bueltan sortu den ziurgabetasun horretan, ba nolabait babesteko, ez? Nik niretzako guzti horrek erakusten duena da, ze beharra dugun politika publikoetatik zaintzen eta babesten gaituzten perspektibatik eraikitako politika publikoak martxan jartzeko, eta ze beharra daukagun zaintzen eta babesten gaituzten instituzionalidade berriak eraikitzen joateko, ez? Eta ze beharra dugun, ba nolabait bai, kontutan eukita edo onartuta urtetan aintzindariak izan gerala, kontutan hartuta eta onartuta ba, puntu innovatzaile potente bat izan dugula, segurazki ere komunitatearekin izan dugun lotura potente horrengatik, behin hori gaindituta nolabait eta harrotasun hori gure eginda, ba, agian harrotasun horretatik ze beharra dugun gure ereduak birpentsatzeko, gure ereduak berdiseinatzeko eta gure ereduak datozen urtetan aurrera begira ditugun erronkei erantzun ahal izateko birpentsatzeko, ez. Zentzu horretan uste dut zaintza duin eta unibertsalak bermatuko dituzten gobernantza berri hori, baino instituzionalidade berri horiek urgente bilakatzen direla momentu honetan. Ez da eraikuntza erreixa izango, baino seguraski hasi beharko litzake
zaintza duin eta unibertsal horiek nolabait proiektatuko dituen lege berri batekin, baino lagunduta egon behar da baita ere, hor bueltan kokatuak dauden prestazio eta sistemen birpentsatze eta berkolokatze berri batetik, baino en berdinean ere uste dut berpentsatu egin beharko dugula Arkaitzek egiten zigun datozen urtetako proiektzio horrekin eta aurreko krisiek utzi dizkiguten irakaskuntzak ikusita birpentsatu egin beharko dugula baita ere nola bermatuko dugun ziurgabetasuna nagusi izango den datozen urte hoietako panorama horretan nola bermatuko dugun baita ere diru-sarrera minimo batzuk bermatuak izatea edo estabilitate ekonomiko bat ere bermatua izan ahal izatea. Orduan, uste dut, bi erronka nagusi irikitzen zaizkigula bi eremu horretan, batetik zaintzaren instituzionalizazio berri horren bueltan eta baita ere diru-sarreren berme horren bueltan, eta horiek markatuko dituztela nolabait datozen urtetako erronka nagusi horietakoa. Honekin amaituko dut. Oso ondo, mila esker Nerea. Argi dago beraz, osasuna, zaintza eta babes sozialaren alorrean ere, ez gaudela euskal oasi batean, ondo azaldu duzuen bezala. Eta pertsonak zainduko dituen Euskal Errepublika eraiki nahi baldin badugu eskubidean oinarritutako sistema bat eraikitzetik pasa behar garela, eta gaur egungoa ez dago bide horretan oraingoz behintzat. Ideia asko aipatu dituzue, zaila da laburtzea zuen aportazio eta gogoeta guztiak, baina, bueno, Laura, aipatu dituzue lurraldetasun arazoak, eta Carlosetik hasita, Felixek ere aipatu du, lurraldetasun kontzeptua bereganatu behar dela, eta kontuan hartu behar dela, bai osasun sisteman, eta bai gizarte zerbitzuen sisteman, herrialdetako desberdintasun horiekin amaitzeko. Eskuduntzetaz ere asko hitz egin dugu, horrek duen garrantziaz gure babes sistema propioa eraikitzerako orduan. Politika publikoei egiten zaien interpelazio zuzenaz, hitz egiten zigun Nereak ere, finean bizitza duin hauek ahalbidetzeko erabaki politikoak hartu behar dira, eta horiek zuzenean lotuta daude Carlosek ondo azaltzen zuen bezala fiskalitate ereduarekin, noski. Arkaitzek emandako datuekin ikuspegi feminista eta genero ikuspegi hori txertatuta gelditu da, oso garrantzitsua ere etorkizuneko babes sistema hori eraikitzerako orduan, eta hainbat esparrutan ematen diren arrakalak apurtzerako orduan, eta azkenik Felixek aipatzen zuen ikuspegi komunitario horren beharra, azken finean, norbanakoa ezin da ulertu individualki, hori artifiziala da, artifizialki sortutako errealitateak dira, eta komunitatea argi dago gainera COVID-19ak erakutsi digun bezala, erdigunean jarri behar dela ez. Eta hau esan da, galdera asko ditugu, egia esan beste aldean dauden pertsonen aldetik, eta hasiko gara pixkat galdera horiek erantzunez. Carlos, estrenatuko zara galderekin. Iñaki Kordizitik galdetzen digu, osasungintzak gaixotasunaren hartapen soila beharrean osasuna bermatu behar duela esan duzu. Paradigma aldaketa hori nola eutxi behar dugu Euskal Herriko klabean? Bitu, justu horren inguruan nahi nintzen pentsatzen, ez? Eta nik uste hemen klabe oso interesgarriak eman didela, ez? Eta eskena berri duzu kaipatu duzu lurraldetasuna. Nerea kaipatzen zuen oso ondo eta nik uste ideia oso garrantzitsua dela, horre aipatu dugu mogollonen eta dain zer, morir de éxito aipatu ditugu. Eta momentu batean esan duzu hemen, geldialdi bat egin beharra dago, eta pentsatu zer nolako osasuna edo eredu sozialak edo beharko ditugun, ez da? Era bat ados. Guk geldiune bat egin behar dugu eta pentsatu beharra dugu. Orain, nire aspaldiko kezka da. Ez aldute hori beste batzuek gu baino lehenago egin. Eta hemen bai, lurraldetasuna eduki dute kontuan, eta erreflexio bera egin dute Estatu Frantsesean,
Estatu Espainolean eta beste munduko beste leku batzuetan, eta erabaki dute oso ondo doala hau. Osasuna eta zerbitzu sozialak beraientzako negozio perfektua dira. Eta beraientzako egin duten erreflexioan eredu hau perfektua da. Merkantilismoa, orduan, erreflexio egin beharra daukagu bai. Ezkerretik noski, baina herritarrak ere egin behar du erreflexio hori. Eta gizarte honek aldatu behar du era bat, gizarte bezala aldatu behar du bere osasunaren ikuspegia. Eta oso argi eduki behar dugu, dirua inbertitzeko orduan eta gure esfortzuak inbertitzeko orduan, nun inbertitu nahi dugun. Ze askotan, herritarrak ere oso pozi jartzen gera gure herrian beste osasun zentro bat inauguratzen dutenean, edo gure herrian beste ambulantzia bat jartzen digutenean. Eta ikuspegi komunitarioa aipatu da hemen, baina benetan horrek osasun gehiago ekartzen dineri, edo beste ikuspegi bat emango bageni honi, eta inbertitxoko bagenu, eta esfortzua ingo bagenu, baldintza zaile sozial horietan, hemen berriro nik eta zue berri epatu dituzun horietan, hortan egingo bagenu esfortzua, eta gehien behar duenari gehiago emango bagenio, horrek ekarreko luke dudarik gabe osasun gehiago gure ingurura. Ez? Orduan, noski, hau egin behar dugu ikuspegi lurralde, baina nik uste dut momentu honetan erreflexioa politikariek dudarik gabe, baina herritarrek egin behar dugula, herritar bezala erreflexio hau. Hau da nahi dugun gizartea, edo beste gizarte mota bat nahi dugu. Oso ondo ba, mila esker, Carlos. Oraingoan galdera denentzat daukagu. Isa desde Lleida pregunta. Habéis insistido en que debemos superar la lógica mercantilista para abordar la sanidad y los cuidados. El reto es grande. ¿Disponemos de capacidad, conocimiento y herramientas para hacerlo? Ondo iruditzen bazaizue bi minutu bakoitzak, nahi baduzu Arkaitz, zuatik hasiko gara. Bitartekoak existitzen dira, oza, bon, ni uste ezagutza bai existitzen dela. Bitartekoak existitu daitezke, kontua da hemen dira politikak. Hau da, aldaketa hauek planteatzen direnean, suposatzen dutena da aldaketa nahiko makro bat, nahiko egiturazkoa, ez? Nahiko egiturazkoa eta azkenean ni uste dut merkantilizazioarekin erabat ezin dela bukatu, baina beste kontua da merkantilizazioa erdigunean jartzea. Adibidez hori gertatzen da zaintzen kontuarekin, ez? Hor dagoen eta zaintzaren inguruko ereduak, ez? Edo erabateko instituzionalizazioa, ez? Guztiak erresidentzietara, ez? Horra, bizkate, adibidea horrela jarriz, ez? Edo etxean hartatu behar ditugu, etxean zaindu behar ditugu. Bueno, segurazki, modu, bide, desberdin, malguak, egon daitezke, non oinarri izango den zerbitzu publikoa. Perfil ezberdinak, zerbitzu ezberdinak, teknologia ezberdinak, baina argi dagoena da, familiengan, familiak ez dutela pisu guztia izan behar. Zetik, familia pisu guztia baldin badukate, azkenean emakumeak izango dute. Eta hori horrela izango da. Hori horrela izango da. Berdina gertatzen da, eta ni hor, azken, tonekin bukatzen dut ez, beste eremu batera eraman da, telelana. Telelana eta kontziliazioa, nor bukatuko du telelana egiten? Telelana erabiliko da kontziliazio estrategia bat bezala, eta azkenean emakumeak jarraituko dute etxean lan egiten, etxea azkargu hartzen eta umeak zaintzen? Hau da, hor baude aldaketa asko, ez? Eta eztabaida hauek emango dira, eta hor ikusi behar dugu azkenean, zerbitzu publiko bat izatea ez du suposatu behar erabateko estatalizazio bat. Ni uste dut, komunitateak pisua izan behar duela, komunitatearen artikulazioa horregon behar duela, eta horrek ez du suposatu behar merkantilizazio bat, ez? Orduan azkenean, elementu gai konplexu bati buruz hitz egiten ari gara,
ezin dugu ikuspuntu dikotomiko batean eztabaidatu, ez? Eta uste dut bere konplexutasuna jarri behar dugula. Argi duena da, merkatu ez duela erdigunean egon behar, bere zati izango duela, segurazki, baina ez duela erdigunean egon behar, eta uste dut komunitatea eta zerbitzu publikoa horiek direla oinarriak. Bai, nire ados nago, uste dut, ados nago baita ere Arkaitzek esandakoarekin, ez? Nik niretzako, lehen ere esan dut, ez? Niretzako pandemia honek agerian utzi ditu eta bere gordinenean erakutsi ditu eta gainera gure larrutan bizi izan ditugu urtetako autopolitikoak. Eta autopolitikoak horiek izan diren bezala izan daitezke indar korrelazioak beste batzuk izan da, bestelako batzuk. Orduan hor badago elementu importante bat, eta niretzako horregatik ere bizipen hauek hain politikoak izate horrek badu garrantzia, ba zuk esaten zenunagatik ere, ez? Gizarteak ere egin behar duelako hausnarketa bat, eta bakoitzak herritarrek ere egin behar dute hausnarketa bat, jakiteko autopolitiko horiek onartzen dituzten, inertziaz jarraituko dituzten, edo ez, ez. Eta gero nik uste dut ere, esaten genuenean, politika publikoetatik eman beharreko erantzun horiek ezaugarritzen dituztela zerbitzu berri batzuk, edo bestelako ezaugarriak dituzten zerbitzu batzuk, ba nik uste dut, beste logika batean eraikitako zerbitzuak ere izan behar dutela, ez? Esango nuke, ba, berekideak zaindu eta babesteko zerbitzuak izan behar dute, logika horrekin eraikiak eta gainera bokazio horrekin eraikiak izan behar dutela, ez? Komunitatea uki behar dutela helburu. Eta hori niretzako zerbitzu publikoen ezaugarritze horretan oso importantea da, eta kontrol publikoa berreskuratzea ere, hein horretan, oso importantea dela iruditzen zaitez, eta ondo bizitzeko baldintzak sortu behar dituzen zerbitzuak izan behar direla iruditzen zait. Eta gainera izan behar dute herritarren eskubideen bermatzaile. Eta bermatzaile hitz potoloa da, baino zentzu horretan funtzionatu behar dute. Eta gero logika batzuk ere aldatu behar dituzte. Erreprodukzio eta zaintza lanen feminizazioa, feminizazioaren logika horiek ere edo ilogika horiek hausteko autu politiko bat egin behar dute. Bestetik kalitatezkoak izan behar dutze, baina lan baldintza duinak ere bermatu behar dituzte. Eta noski horretarako baliabideak baditugu, nik uste dut hemen sartzen dela beste elementu bat ere jokoan, ez? Batetik egiten ditugun autopolitiko horien eraginkortasun edo efizientzia neurtzeko dago oraindik. Diru erabili den diru publiko horren koste efizientzia neurtzeko dago oraindik. Hemen oso ebaluak eta gutxi egiten da zentzu horretan eta hori ere ikusteko dago, ez? Eta bestetik noski zerbitzu publikoen ezaugarritze berri batek eta planteatzen ari geran eredu honek ere eskatzen du fiskalitatearen revisio bat. Uste dut Joseba Zalakainek esaten zula, ez? Baina ezin ditugu herri nordikoetako zerbitzu publikoak eduki edo gizarte zerbitzuak eduki, ba fiskalitate, gure fiskalitatea ereduarekin, eta horreke hori ere, ba egin beharreko hausnarketen artean ere badago. Bai, ni ere bat nator esan dakoarekin. Uste dut Nereak esan duenarekin bat eginiz, ebaluaketan dagoela klabea. Tresnak badaude, eta borondatea segurazki egongo da, momentu batzuetan gehiago, beste batzuetan gutxiago. Baina adibide bat jartzearen, mendekotasun legea onartu zanean estatuan, ni ziur nago mendekotasun legea pentsatu zutenek eta exekutatu zutenek, ez zeukatela buruan, benetan mendekotasunaren legearen ondorioak izango zirela diru laguntza guzti horien hasiera, eta beraz merkatu pribatuaren sustatzea, eta beraz zaintzailea kontratatzea jendea etxean egon zedin. Nik uste mendekotasun legean gelditzen zala aukera residual bezala. Zer gertatu zen, ondoren mendekotasun legea onartu eta bi urtetara, lehen Arkaitzek esan duen bezala, krisiak eztan da egin zuen, ikusi zen mendekotasunan legearen diru laguntzak izan zitezkela alternatiba bat txea askotako egoerare laguntzeko, eta azkenen horren ondorio izan zen. Beraz, ez da bakarrik tresnak izatea eta borondatea izatea, baizik eta tresna horien ebaloketa zurrun bat egitea eta esatea zer egin dezakegu, azkenean nahi ez genituen ondorio horiek berriro gerta ez daitezen.
eta beraz plangintza bat egon dadin benetan nahi degun hori lortu dezagun, ez? Bai, nik oso labur, nik uste dut merkantilismoarekin, jetxi daitekeela merkantilismo maila, eta gaina ez diogula bate beldurrik eduki behar. Ni osasun zentrora juten naizenean, farmako gutxiago eskaintzen badizkiate eta radiografia gutxiago eskaintzen badizkiate, mesede bat egiten ari dira seguraski. Eta momentu honetan osasun gutxien daukanak osasun gehiago eskudatzen balin badu, niri ez dit osasunik enduko. Seguraski niri osasuna areagotu egingo dit gainera, ez? Eta nik sortu badu komunidade hau, eta ni aldundu banaiz, eta lagundu balin badut nire bizilagunak osasun gehiago edukitzen, horrek niri osasun gehiago ukiko. Emango dit dudadik gabe, ez? Eske, ondokoak laguntzeak baino osasun gehiagok goza gutxik ekarriko didaten eri, ez? Nik uste horrei ez digula bate beldurrik eduki behar. Orain, pribatutik datozena, pribatu da bueltatzeko, horiek ez daukate horrelako interesik. Mea, zenba dira, eta zenba gera beste ikuspegi bat daukaguna, ez? Nik uste hori dela, eta hortik antzera baki politiko hartzen dira, noski? Osando, ba, mila esker erantzunengatik, eta hurrengo galdera Arkaitzen zat. Jon Arrigorriagatik galdetzen digu, digitalizazioak enpleguan izango dituen ondorioez hitz egin dugu, tartean enpleguan izango dituen ondorioez eta lanpostuak galduko direla esanez. Aldarri historikoa eta gutxietxia izan den lanaldien murrizketa eta banaketari ez aldiogu eutxi beharko, jubilazioen aurrerapenari bezala? Ni uste digitalizazioak eta hor ja evidentzia nahiko daude ja, ez? Argi dagoena da, orain arte beharrezkoak direlan batzuk makinak egin dituztela. Lehen orain arte gertatu izan den bezala, ez? Adibidez, oso adibide argi badira banketxeak. Ez? Banketxe lehen gaur zenbatek kudeaketa egin ditzazkegu banketzean mugikorrarekin, eta lehen joan behar ginen ofizina batera, bulego batera, eta udala eta azbestea, ez? Horrek, eraldatu ingo du zenbat gauza bat egiteko zenbat pertsona behar diren, zenbat ordu sartu behar diren, baina baita ere, agian, langile horiek beste gauza batzuk egiten egon daitezke. Agian, kontutan izan behar dugu aldaketa demografikoarekin gero eta populazio aktibo txikiago, kopurua txikiagoa izango dela. Ez gara egongo hainbeste biztanle lan egiteko hemendik urte batzuetara. Eta migrazioak ez du ezer konpondu, hori ez du konponduko. Hori baita ere, horre ez, etik hori migrazioaren ikuspuntu funtzionalista hori, bueno, etorriko dira, hori normalean ez da horrela izaten, eta gara hor, gainera hor ikuspuntu kolonial klasista nahiko potente bat dago, baina hori beste beste gai bat da, ez? Argi dagoena da, lana antolatzeko moduak aldatuko direla, eta agian posiblea da lanaldiaren asuntoa berriro agertzea. Zeti, lan gutxiago egon daiteke, baina gutxiago egon izango gara, eta agian lanaldiak ez dute zerbaitik izan behar. Horrein ez da bai dago, ez lau egunetako lanaldia. Bueno, ni uste teltzen bagarendin bagara gutxen, zogeita magoztu orduetara, agian horrekin hasi gaitezkeela, ez? Baina harremanak aldatu egingo dira. Lan egiteko moduak aldatu egingo dira. Eta gero ikusi beharko dugu baita ere, digitalizazioak zelan motetan izango duen eragina, zitu guztietan ez du eragin berdina izango, ez? Eta hor gertatu daiteke dualizazio bat, edo lan merkatuaren segmentazioa ja desistitzen da, baina gehiago areagotu daiteke, eta oraindik ikusteke dago, ez adibidez, plataformen kontuarekin, uberizazioaren asuntuarekin, ez? Raiderrak eta Globo eta hori dana, ez? Bueno, horiek izan dira beste garai batzuetako rekadistak. Osa, lanpostu ez da berria, hori existitu egiten zen, ez? Kontua orain, eta horrek behira zelako prekarietatea sortu egin duen. Baina gero horrela kontsumitu egiten dugu. Orduan, gauza asko aldatzen ari dira,
Ni uste dut, oraindik ez garela kapazak ikusteko zelako aldaketa suposatuko duen, eta gero horrek izango dituen eragin sozialak. Eta lehen horregatik joan dut lehen kontziliazioaren asuntoarekin, ez? Hau da, telelana, bai, baina presentzia azkenean erlazioak, gakoa dira, ez? Eta ez dakit bait ere horrek, genero arrakala horretan, gehiago intziditu ingo duen, ala ez, nire hipotezia baietz. Baina eredu horiek, uste eta aztertu egin baritugula, regulazio berriak beharko ditugulako. Osa, no? A mi esker. Lan ekarriko duena, lan arloan emango denen aldaketa horien ikuspuntu horretatik digitalizazioa hitz egiten den egin berdinean, nahi atentzioa deitzen dit, nola zaintza ez da ikusten ere etorkizunean, ez, zenbait logika eta zenbait arrakala iraultzeko beste aukera bat bezala. Osa, kontutan eukita, planteamentu demografikoak edo soziologikoki demografiaren aldaketak ekarriko dizkigun elementuak oso deigarria da baita ere eta oso erlazionatua dago leheno komentatu ditugun elementu guzti horiekin, nola ez den zaintzaren arloa identifikatzen kalitatezko enpleguaren sortzaile izan daiteken arlo bat bezala, zenbait logika usteko balio dezaken esparru bat bezala, eta baita ere, egin berdinean ere, kalitatezko enpleguan dauden pertsona gehiago izan da zaintzarro horrean, fiskalitatearen bitartez ere, beste erretorno klase batzuk ere izan alizateko esparru bat bezala, ez? Hori ere oso deigarria da, eta badago zaintzen balio publikoaren elementu bat ere guztionen atzean. Ba, justo nerea, ez kendu ze galdera bat daukago zuretzako eta erlazio dauka esaten duzunarekin. Nekanek Donostiatik galdetzen digu, erakundeetan EH Bilduk erresidentzien eredua errebisatzeko eskatu du. Zer dago errebisatzeko? Esango nuke, erresidentzien ereduari dagokionean gauza asko daudela errebisatzeko. Eta pandemiaren aurretik bazirela errebisatzeko, baina pandemia ondoren ere, eta pandemian gertatu direnak gertatuta residentzia horietan ere, gauza asko daudela errebisatzeko. Azteko, residentziak ulertuta gizarte zerbitzuetako zerbitzu bat bezala. Eta ez, arlo soziosanitarioko rekurso bat bezala. Eta hau aipatzen dut, arlo horretako, gizarte zerbitzuetako espazio bat izan da, errebisatzeko dago adibidez, pandemia honetan nola gailendu den, edo nola lehenetsi den pertsonen osasun eskubidea, gizarte zerbitzuen eskubidearen gainetik, interazioen eskubideen gainetik. Nola pertsona horiek itxita geratu diren, bisitari gabe geratu diren, uste dezentzu horretan ere, revisio bat eskatzen dutela residentzia horietan ematen diren zerbitzuak, revisio bat eskatzen dutela residentzia horiek eskaintzen dituzten zerbitzuak kudeatzeko ereduari dagokionean, ze merkantilizazioa erabat sartua dago, eta pandemia honen gordinenagian hor ikusi dugu baita ere, nola gure bizitzan, gure eskubideak bermatua izateko zenbait prestazio logika merkantilista horietan jartzen direnean zer gertatu dan, eta nik uste eta aztertzeko dagola baita ere residentzia pribatuek eta residentzia publikoek ze erantzun eman alizan duten kaso horietan, eta bestetik errebisatzeko dago baita ere, bueno, residentzia horietan lan egin behar duten profesionalen profilak, eskaini behar dituzten zerbitzuen profilak, eta baita ere residentzia horietan lanean ari diren pertsonen lan baldintzak. Eta eskaintzen den zaintzaren kalitatea. Eta hortan asko dagola esateko, baino lan baldintzen egoerari dagokionez, uste dut denak ezagutu ditugula residentzietako langileen grebak, baino hemen ere autopolitiko oso argiak daude elementu horien atzean, eta uste revisio hori ezinbestean eman behar dela. Eta oso harritua nago, eta hau esan beharra daukat, instituzioetan bai alderdi jeltzaleak eta bai alderdi sozialistak
eredu hori revisatzeko eta gertatu dena analizatzeko eta auditatzeko agertzen ari diren ezezko tasunarekin. Bai, erresidentzien gaiarekin jarraituko dugu, kasu honetan Felixentzako da galdera, Amaiak egiten digu laudiotik, zaintza eremuko lanbaldintzak kaskarrak aipatu dituzu, hala da, eta erresidentzietako greba hortxe daude. Gehiago bizi gara, zarragoa gara. Eremua espezializatu, doitu, formatu eta publifikatzea zari gara, erresidentzietako eredua errebisatu behar dela esaten da, nola egin behar genuke hori? Bueno, nik uste dut nereak aipatu dituela elementu batzuk. Arreta ereduari dagokionez, uste dut badala elementu bat, aintzinako eredu batetan daude eraikiak egoitza gehienak, ez? Eredu ospitalario bati jarraituta esan genezake, hori hasteko aldatu egin behar da, eta eredu ospitalario horretatik, lehen nereak esaten zuen bezala, jun behar gera bizitzeko egoitza batzuk egitera, gizarte zerbitzuak diren enean. Klaro, egia da, egoitzetan dauden personak, nagusiki mendekotasuna duten pertsonak direla, eta portzentaia handi batean baita ere, kognitiboki zailtasunak edo ja, bueno, egoera kaskarragoan dauden pertsonak izango direla, ezta? Baina horrek ez gaitu behar, edo ez gaitu eraman behar aztera, pertsona horiek beren duintasuna daukatela, eta beraz zaintzarako ere bai, seguraski egokiagoa dela elemento komunitarioak ere egoitzen barruan izatea. Unidade konbibentzial txikiagoak, beste maila batetan artikulatutakoak, eta horrekin batera, bueno, pues nola ez langileen baldintzak ere duintasun esparru batetara eramateko beharra, ez da? Eta nik uste dut ikusi genuen Bizkaiako greba, ikusten ari gara Gipuzkoan etenda egondana, baina, bueno, oraindik konpondu gabe dagoen afera hori, eta estrukturala dana, ez da? Lau urtean behin berriro ateratzen dana. Eta nik uste dut hor badagoela kudeaketarekin lotutako elementu bat, ereduarekin lotutako elementu bat, eta noski lanbaldintzak duintasun horretara eramateko beharrarekin lotuta dagoen elementu bat, ezta? Eta maila batean baita ere egoitzei eragoten die, nire lehengo argumentura juteko berriro ere, egoitzen kudeak eta eredua ere ez dalako berdina, Gipuzkoan, Bizkaian eta Araban. Eta bakoitzean kontzertazioak dukan pixua, baldintzak, sektore publikoaren pixua ere ez dira berdinak. Orduan, nik uste dut beharrezkoa dela, maila batean ere eredu batetaruntz jutea, eta maila horretan lidergoa ere hartu behar duenak hartzea. Bai, oso argi dago lidergo horren beharra eta kudak eta ereduaren aldaketa hori. Eta, bueno, orain gai ez aldatuko dugu, galdera denontza da, Mirenek egiten digu, Loiutik, nahi baduzu, Carlos, agian osasunarekin erlazionatuta dago, osake, hasi gaitezke zugatik. COVID-19ak ez alditu agerian utzi osasun eta zaintza sistemaren porrota, zer egin behar dugu urrengo krisia etorri ez dadin gure bizitzak gehiago txikitzera? Bai, nik uste dut, horrela izan dela, dena pentsatzen genuela osasun sistema, ni osasun sistema eta zadeko nez, kei ezagutzen dute eta. Baina pentsatzen genuela EAN, Nafarroan, genituela osasun sistema potente batzuek, eta gu ginela, akaso, egualdera begiatzen genuelako, iparaldera hainbeste begiatu ordez ezta. Eta genitun horretik susmo batzuk, lehenarretak jatzen ari zen, gauzak ez zeuden ondo, ez zeukaten lehenarretak ez zeukan denbora osasunaren sustapen aiteko, erorita zegoen erabat lehenarreta asistentzian eta burokrazian eta paperak egiten eta bajak egiten eta osasun publikoak, osasun zailak osasun publikoak, aspaldi, ja oso aspaldi, eta zuen txosten bat, nola landu behartzen osasunaren sustapena, eskualde ez, eskualde, eta leku oso puntual batzuetan zerbait egin zuen, baina hor dago, kajoi batean sartuta dago estrategia hori, eta den konturatu gehaz zergatik, osasun publikoak dauzkalako laukatu lanean, eta ez dauka nahiko egitura horrelako proiektu bat martxan jartzeko, ez da, COVID-ek erakutsi digu, bueno, osasun publikoa desagertuta egon dela, osasun publiko zaila, ez?
ikusten genuen aspalditik eta atentzio ematen zigun asko, ba, jo, ateatze zela politiko betikoa, inauguratzen hau, inauguratzen bestia, inauguratzen ospitala hau, inauguratzen eskanerra hau, eta esaten zu, ez dakit, ez aldea ari prentsari begira gestionatzen eta botoi begira gestionatzen, bagen duz usmoa. Bluff bat bazegoela hemen, ez da? Eta COVID etorri da, eta kutsi digu, ba, baietz. Bai prebentzioan, bai sustapenean, eta bai asistentzian, bazegoela zer hobetu asko, ez? Eta profesionala zer esanik, ez? Profesionalak, akaso epea izan da gauza kuriosoena eta prentzan gehiena azaldu dena, baina aspalditik, sindikatuak eta eragile asko esaten ari ziren, prekarietate Osakidetzan ikaragarria zela, 140 dela prekarioa Osakidetzan, ez daukala estrukturarik eta ez daukala koderik bere lanpostuak, ez da? Eta guzti honek erakutsi du horrela dela, da hola jende pila bat kontratu oso txarrekin Osakidetzan, eta honek, horrenikan baldintzak, okertu egin ditu jende horren baldintzak, ez da? Eta jende honek ala ere eman du 140 eta profesionalen esfortzua diezker atera da krisia horrela, ez politikoek, zuzendariek eta Osakidetzako kudeatzaileek egin duten plangintzagatik. Profesionalek eman dutelako dena, ez? Nik uste bai, ez? Era bat aduz. Bai, ba, hau bat dator Maitek bidali digun gogoeta batekin, kasu honetan ez dakigu zein herritatik, baina mila esker bidaltzagatik eta esaten du, Carlosek esaten duena lortzeko osasun publikoan plantillak egonkorrak behar ditugu. Jendeak, pazienteak, beren erreferentziazko sanitarioak esandakoa asko zobe onartzen dute. Eta frogatuta dago, profesionalengan ahalik eta egonkortasun gutxiago, orduan eta beharrezkoak ez diren froga gehiago egiten direla. Herritarrek aldatu behar dugu, baina sistema fidagarri batean gaudela sentituz. Eta hau lotzen dut gogorarazten dizuet lehengo galdera, zela COVID-19ak ez alditu agerian utzi osasun eta zaintza sistemaren porrota, nahi badezute besteok ere zerbait gehitzeko. Nik ez nioke porrota deituko, niri porrota gehiegizkoa iruditzen zait. Nik uste dut krisiak agerian jarri dituela, eta nik Carlosek osasunari begira esan duen bezala, nik gizarte zerbitzuei biratuko diet, gehiago ezagutzen duelako, ez? Niretzako krisiak agerian jarri du, iaia esaten ari geran bezala, eraldaketa bat beharrezkoa dela, ez? Eta erreforma bat beharrezkoa dela. Eta momentu batean hartu direlako erabakiak, adibide jartzera noa, pandemiaren ondorioz eta oso denbora azkarrean desagertu egin ziren bapatean kalean zeuden personak. Ezta? Etxeri gabeko personak. Eta eman zitzaien rekurso bat. Eta hori ez da erantzun bat beti mantendu daitekena, baina horrek agerian jartzen du benetan estrukturalak izan daitezken eta izan behar diren, erantzunak behar direla horrelako arazo bat entzako. Beraz, nik ez nuke esango eta nagusiki profesionalei zor diegulako begiratze bat eta nik uste gizarte zerbitzuetan profesional asko eta asko egon direla benetan beraien onena ematen eta horretan sistemak ere naiz eta bigarren maila batean gelditu, bai erreferentzialtasunetik eta benetan lanean ondo egon direla, nik esango nuke krisiak jarri duela eraginean sistemak behar duela beste begirada bat. Eta ez dakit beste lege badan, edo honen aplikazioa dan, igual ja berandu ari gera hortarako. Baina nik uste baietz behar dela. Esango nuke baita ere, krisionek erakutsi diguna da, estatuek edo herriek eta erakundeek nola zaindu eta babesean jarri behar duten fokoa, nola baitez. Nola zaintzen eta babesten gaituzten erakundeak behar ditu, noski hori dana ikuspegi komunitario batetik ez, baina klabe horretan jardungo duten erakundeak behar ditugun. Ze klabe horretan aritzen direnean artikulatzen dira erantzunak. Izan daitezke behin-behinekoak batzuk, zuk aipatzen zenitu, etxeri gabekoen kasua eta hori oso agerikoa izan da, edo izango dira gero geratzera datozen batzuk. Baina klabea nik uste hor izan behar dela, hor jarrita, ez? Ze
nik badu sensazio bat, eta da gobernuek antolatzen dituztenean sistemak edo antolatzen dituztenean zerbitzuak administrazio kontseilu bat baliake bezala, herritarrek asko dugula galtzeko, eta batez ere emakumeak, ez? Orduan, zentzu horretan ikustet behar duguna da zaintza eta babeserako klabe horretan lanean diharduten erakundeak, ez? Eta bere misioa politika publikoetatik jendearteari, ez? Nolabait, sare hori bermatzearen, ustet idazten zuen pertsona horrek esaten zuena, ez? Konfiantza sortzen diguten erakundeak behar ditugula, ez? Eta zentzu horretan, nik bai ikusitut pandemian, etxerik gabekoen erantzuna aipatu dezuzuk, baina beste erantzun batzuk oso mingarriak izan dira. Eta desde logo ez daude zaintzen eta babesten duten erakunden klabetan, ez? Adibide bat jartzeagatik. Lanbidek autonomoentzako artikulatu zituen neurriak, ez? Pertsona batzuk, pandemia egoeran, egun batetik bestera geratzen dira inolako diru sarrerarik gabe, espero dute erakundeetatik erantzun publiko bat, eta etortzen zaiena da una espezie de los juegos del hambre, ez? Web bat, nun diru laguntza batzuk dauden, eta borrokatu egin behartzean bestearekin, zera, diru hori, premiazkoa dezun eta beharrezkoa dezun diru hori jaso ahal izateko, ez? Nik uste hor daudela bi erantzun posibleak, ez? Politika publikoetatik nik uste hasi behar dugula pentsatzen bi politika mota egin daitezkela. Zuk egin dezakezula politika mota bat, nun sortuko den norbanakoaren borroka bat rekurso personalen gatik, orain izan daitezke bakunak edo izan daitezke diru laguntza horiek edo non bakoitza borrokatu beharko dan bestearekin zera horiek, rekurso txiki horiek edo gutxi horiek bere ganatzeko, edo egin daitezke emprendedorea den estatu batetik eta berekideak zainduta babestu nahi dituen estatu batetik edo gobernu batetik komunitatea sortzen duten politikak. Eta zuk aipatzen zenitun logika horiek ulertuko dituzten komunitate batean eraikitzen diren politikak. Baina horrek eskatzen du lidergoa, eskatzen du nolabait egoerei aurre hartzea, eskatzen du ulertzea baliabideak jarri behar direla pertsona guztiak babesteko, guztiak izan autonomoak izan etxerik gabe dauden horiek, eta eskatzen du gardentasuna eta eskatzen du beste gobernantza eredu bat. Konpartitua izango dana eta baita ere erantzunkizunak banatuko dituna, ez? Orduan, nik badu sensazioa sistema batzutaren porrota eman dena, baina egia da Felixek esaten zunaren atletik izugarrizko sakrifizio egin dutela zerbitzu askotan lanean diharduten profesionalek eta horrek eskatzen duela rekonozimendu bat, baina uste dut klabea hemen dagoela hori zaintzen eta babesten gaituzten erakundeen papel aktibo eta emprendedore horretan, ez? Ni beste, era eta os nago komentatu denarekin, orduan beste enfoke bat emango nioke. Eta da, krisi honek agerian utzi duena izan da sektore pribatua erabat out egon dela. Hau da, estatu publikoaren eta baliabide publikoak oinarri izan direla pandemia hau, eta pandemia honen ondorio hauei aurre egiteko, ez? Eta hau zerraitik esaten dut hau. Zatik azken hamarkadetan, sektore publikoaren deslegitimazio oso potente bat egon da. Eta publikoaren deslegitimazio oso potente bat egon da, ez? Hamarkada daramazkigu privatizazioarekin, eta gizartearen individualizazio oso potente batekin, ez? Hau da, neoliberalismoaren garapen batekin, ez? Eta gainera, maila ekonomikoan egon dena, gero eta gehiago, maila sozial kolektibora eraman da, ez? Hau da, pertsonen individualizazioa, ez? Eta individua, ez? Komunitatearen gain, ez? Hori soziologikoki gailendu egin da. Eta krisi honek, agerian utzi du, gauzak oso txarto jartzen direnean, individuak eta banakoak bakarrik ezin duela egin ezer,
eta sektore pribatuak ez baldin badauka sektore publikoaren eta estatuaren laguntza, eta guztio jartzen dugun fiskalitate horretatik ateratzen den diruaren laguntza, ez garela zer. Orduan, behin eta berriro agertu da, eztabaida honetan, politika publikoen beharra, krisi honek agian utzi du politika publikoen beharra. Eta publiko izare hori azpimarratuko nuke, lidergo hori, ez? Hori alde batetik, eta beste alde batetik jarri du berriro erdigunean komunitatea versus indibidez. Kurioso da baitere, ez? Horein arte eztabaidatzen genuen, individua versus kolektibo. Ez kolektibizatu nahi duzu, ez ideologia kutsua, tal, ez? Baina komunitate hitza ez du inor ez baian jartzen, eh? Eta hori uste dut ezkerreko politika batetatik, eta hori nahi gian ikuspuntu ideologikoago batetik, baina oso garrantzitsua godal, zet hemen eredu ideologikoen arteko talkandia dago, adiez, zein da Madrilek ez, Madrileko komunitateak eramaten duena ez, norbanakoaren ardura, eta askatasun kakotzen arteko askatasun bat ez dela benetan askatasun bat ez, ideologia da. Bagustut krisi honek esan duela, politika publikoak behar ditugu, estatua behar dugu, sektore publikoa behar dugu, eta komunitatea behar dugu, kolektiboa behar dugu. Bestela, itsas bera datorrenean, eta marea biba bat daukagunean, guztia ikusten da, eta gabezi guztiak ikusten dira, eta hori pandemia honek erakutsi digun. Aurreko krisiak ere bai, baina aurreko krisiaren erantzun izan zen, erabat neoliberala. Honena, datorren urtetik aurrera neoliberal izango da, erabat segurazki ez, baina komunitatearen beharra, kolektiboaren beharra, eta politika publikoen eta estatu publikoen eta zerbitzu publikoen beharra eta legitimazioa indartu du. Eta nizte dut hori... Batiz txiki bat jartzeko horri, eh? Nik lehen esaten nuenean komunitatearen zentzua zala definitu beharrekoa, nik uste hor talka ideologikoan, hor dago elementu interesante bat. Zezuk kontra jartzen duzu individua versus komunitatea. Beste batzuk kontra jartzen dute estatua versus komunitatea. Eta nik uste komunitatearen izaera horrek bat egiten duela, seguraski, eta gizarte konsenso zabala sortzen duela, beti ere kontra jartzen dezun hori esleitzen ez dezun bitartean. Eta nik uste hori dela, eta aukera hori aprobetsatu behar degula. Uste dut, pandemiak zerbait ekarri balin badu, dela komunitate izaera horren zentzuaren gaineko konsensoa. Gero, zerekin alderatzen dezuna, bueno, seguraski hor, ja, bai sartuko gineak ez da bai da batean, ez? Baina konsenso hori niretzako... Oso garrantzitsua da. Bai. Ados. Bueno, ba, maitzen joango gara panelarekin eta azkeneko galdera bat luzatuko dizuet, nahi dezuen moduan parte hartzeko. Eta hirugarren sektorearen inguruan, deaz, etengabe hitz egin dugu administrazio publikoaz edo erakundeetaz, eta politikoki hartu beharreko erabaki publikoetaz, sektore pribatua ere aipatu dugu, baino irabazi asmoa duen sektore pribatu batetaz batez ere, ze beste esparruetan sektore pribatua hori ez da sartzen, eta ez da sartu nahi, ez da golako, ez erri irabazteko. Eta, bueno, azkeneko hilabeteetan zaintza sareak edo hirugarren sektoreko elkartea, guztiok ezagutzen ditugun horiek, Caritas, Sosarrazakeria, Gurutze Gorria, Hiritarren Harrera sareak, eta bar, bai, batez ere, osasun ikuspegitik agian gehiago osasun mentalean, eta bai, gizarte zerbitzuetan, ba, lanketa bat egin dute eta hutsune asko tapatu dituzte, ez? Eta galdera da, zuen ustez, zein izan behar den hirugarren sektore eta eragile horren rola edo papera, erakunde publikoekin elkarlanean, etorkizunera begira dugun testu inguru horretan. Niretzako hirugarren sektorearen papera ezinbestekoa da, erakunde publikoekin elkarlan horretan, eta komunitatearekin. Nik uste eta horregatik aipatu delen Martin Zuñigaren tesia, ze Martinek eta ni horretan bat nator komunitatea definitzen duenean, komunitatea ez da hirugarren sektorea. Hirugarren sektorea beste gauza bada. Orduan, beste eragile bat bezala hartzen balin badugu, nik hirugarren sektoreari egozten dizkiot oso balore positiboak badauzkalako. Beti ere, hirugarren sektorea ez degunean erabiltzen, guk ingelesezko terminoa erabiltzen dugu, baina papetizazio bat bezala, hau da,
erabilkor bihurtzen danean, ez? Ordun horrek badauka arrisku puntu bat, baina nire ustez hirugarren sektorearen balioa da, bueno, ba pegatuagoa dagola kasu batzuetan, bueno, batez ere ezgaitasunaren adibidea jartzen da, ez da, familiaren atzetik dagoen logika hori, eta beraz, badaukar konexio zabal bat, ez, eta nik uste balore horiek positiboa direla, demostratu direla baita ere pandemia honetan, eta hirugarren sektorearekin lan egitea ezinbestekoa dela, baina komunitatearen eraikuntza beste alde batetik ere etorri behar dela, hau da, osagarriak izan behar dutela. Bueno, nik ezinbestean konpartitzen dute baitare Felixek esandakoa, eta nik uste dut elkara aurrera begira ditugun erronka horietan, segura asko publiko-pribatuaren inguruko refleksioak ere egin beharko ditugula, eta horretan ere aukerak sortzen direla ulertzeko pribatu horretan, ez, oso elementu desberdinak sartzen direla, eta bestelako logika batzuk ere ezarri daitezkela, baina hirugarren sektorearen eretzako ere elementu garrantzitsua da, beti ere hirugarren sektore baldin bada, eta ez sektore terziario bilakatzen baldin bada. Uste dut, eta bueno, ni hirugarren sektore horretako partaide sentitzen naiz ta pixkatu rutin nagoen orain, baino iruditzen zait hirugarren sektorea bere lekuan mantentzen denean eta hirugarren sektoreak dituen atribuzio eta planteamenduak eta funtzioak betetzen dituenean oso funtzio interesantea beteko duela, eta gainera komunitatea helburu duen herri batean eta politika publikoetatik oso planteamendu interesantera atara iritsi daitekela elkarlan horretan. Beti ere, ulertutan ere ikuspegitik behintzat, lehen hitz egiten ari ginean zaintza sistemaren eraikuntza berri horretan, edo bestelako sistema publiko horien eraikuntza horretan, lidergoa publikoa izan behar dela. Lidergoa publikoa izan behar dela, eta baita ere, nolabait kontrol publikoa ere berreskuratu egin behar dela. Ezin dela nolabait hirugarren sektorea erabili funtzioen delegazio bat egiteko, ezin dela hirugarren sektorea erabili errespetuz baldin bada behintzat zerbitzu batzuk merkeago eskintzeko, eta ikuspegi horretatik lidergo publiko batetik kontrol publikoa berreskuratuz eta oso argi eukita zaintza eta zaintzeko eta babesteko ardura hori publikoa dela, nik uste dut hor sortu daitezken sinergiak eta indarrak ikuspegi komunitario batetik oso potenteak direla. Ba, ni erabat os komentatu diren elementuekin, ez? Netzako batzutan arriskua dago eta uste batzutan gertatzen dela, ez? Administrazio publikoak ulertzen duela hirugarren sektorea subkontratazio, azpikontratazio merke bat bezala, ez? Eta hori ez da. Hau da, hori ez du horrela izan behar. Azpikontratazio merke bat suposatzen du normalean langileen baldintza txarragoak, ez? Eta horren inguruan mila adibide ditugu, ez? Ni uste dut hirugarren sektorea funtsezkoa dela, rol oso garrantzitsu bat betetzen duela eta bete behar duela. Logika horretan, ez da, netzako lidergoa publikoa izan behar da, erantzunkizuna publikoa izan behar du, kontrol publikoa egon behar du, baina gure herria ikuspuntu komunitario batetatik eraikin behar dugu. Netzako erabat estatalista den logika ez du, eta gainera ez dut uste gure herriaren izaerarekin bat datorrenik. Ez dut uste hemen, guztute gure herriaren izaeran, Euskal Herrian, publiko-pribatu dikotomia hori askotan ez du oso ondo funtzionatzen. Askotan ez du oso ondo funtzionatzen. Eta horrek sortzen dizkigu eztabaida pilo bat, ez? Horrek sortzen dizkigu eztabaida pilo bat. Baina gu baukagu gure kulturarekin erlazionatutako izaera komunitario bat, ekintzailegintza komunitario bat, antolaketa komunitario bat, eta komunitateak bere errola dauka. Eta ustut, komunitate horren baitan, hortik egin handi batean, sortu dira hirugarren sektoreko elkarte eta organismo asko, bere errola daukate. Baina esan dakoa, ez? Askotan administrazioek erabilitzen dute, bueno, nion naino ez naiz heltzen, baina badakidan ez dakin hor dagoela hori egingo duena,
pues zuzenean oinarrizko zerbitzu, gizarte zerbitzuetara heltzen dira eta bideratzen ditugu horra. Hori ez da. Hori ez da. Hori da azpikontratazio merke prekario bat. Eta azkenan pairatu egiten dutena dira bertako langileak, ez? Baina netzako oinarrizko elementua dira. Bai, ni ere dos nago eta nik uste dut osasunean ere badaukatela kabida eta lehen aipatu dugu ba larrialditan segun osasun arloan larrialditan dira bere aportazio ezagunenak eta nik uste badaukatela kabida, baina aurrekoek aipatu duten guztiarekin ados egonda, ez? Eta zabaldu daiteke osasunaren beste eremu batzuetara da, hitz egiten ari baldin bagera paradigma aldaketa bat egin behar dugula eta asistentziatik pasa behar dugula sustapenera, dudarik gabe hor beharko dugu beste eragile mota bat eta ados. Osando, ba, mila esker zuen aportazioengatik eta gogoetengatik, plazer bat izan da panel hau zuekin konpartitzea, eta mila esker noski pantailaren bestaldean dena jarraitzen egon zareten hoi eta galderak bidali dituzuen hoi. Gogoratzen dizuet 15 minutuko atsedenaldia egingo dugula eta 5ak eta 4 denetan urrengo panela egingo dugula ostiralarekin bukatzeko. Transizio ekologikoaren panela izango da, deskarbonizazioaren erronka Euskal Herrian jorratzeko. Mila esker.
Thank you.